Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Urolaldetik, Zestoako Gurutzeaga kiroldegiko pilotaleku eraberrituan gara gaur. Bertara A2 pilotaren bertso pilota torneoren 3. jardunaldiak ekarri gaitu eta bi talde izango ditugu elkarren aurka, batetik Mitxoletak, Jere Iturriaga Olatz, Ruiz de Larramendi eta Ane Mendiburu, Xue Fernandez bertsolariaren gidaritzapean gaurkoan Maialenak izuk ezin izan duelako bertara Zestoara etorri. Eta hien aurka berriz, Eguz Kiloreak hariko dira, Nerea Elustondo bertsotan, eta lanean, Oiana Orbegozo, Naro Agirre eta Andre Aldaregia, eta Naro Agirre diot, jada antza denez eskuari buelta eman dio eta lehengo astean ez zuen egoteko aukerarik izan itziarko jaialdian, Leire Galeano izan zen orduan, bere tokia hartu zuena, eta antza denez, Kosta Zaionarren eman dio buelta eskuari, eta behar bezala dauka gaur herrian jogatzeko, herritarren aurrean, eta gaur hoi baino lentxeago gatoz, izan ere Naro Agirreri berari omenaldi txiki bat egingo diote bertako pilota eskolako Abantzu pilota klubeko lagunek, hainbeste lorpen erdietxe ditu eta azken hilabeteotan Valentzian Europako txapelketa eta bestela ere A2 pilotarekin ari da, bere palmaresa gizentzen eta hori guztia eskartu nahi diote Abantzuko lagunek eta Abantzuko ez ezik baita bere kuadriakide bik ere, Unai Olaizolak eta Peru Gartziak haiek izango ditugolako txapel, plaka banatzaile eta txistulari eta dantzari, aurrena bertsolariak izango ditugu lanean, eurak aurrera datozenean eta bertsoak entzun eta gero, txapelak eta plakak banatuko dizkiete, Malen Aiesak eta Naroa Gaztiainek urrenez eta gero bai dantzari eta txistulari izango ditugu Naroaren kuadriako lagunak, Unai Olaizola eta Peru Gartzia eta txistulari Oier Alonso, bere kuadriak izateaz gain Abantzu pilota elkarteko kide eta pilotari ere badena. Irantzu Etxebeste, gaurkoan iritzi emaile eta laguntzaile, arratsaldeon Irantzu. Arratsaldeon Unai, arratsaldeon ikusentzule guztieri. Gaur plazerra da ez, olako frontoi politian olako partida ikusteko aukera izatia. Eta espero dugu atxalde ederra pasako dugula. Eder laga dute zinez Gurutzeaga kiroldegiko pilotalekua, uste dut aulki guztiak eraberritu dituztela eta aulkiak ez ezik kontrakantxa ere berritu dute. Ez dakit ezote dioten margotu bat eman pilotalekuari ere, baina benetan eder eta distiratxu utzi dute. Eta gaurkoan distira egin behar dutenak, alde batetik bertsolariak bertsoekin eta pilotariak pilotarekin eta tantoekin izango dira. Gauzak ondo, jaialdi ederra prestatu duzue, ea gauzak behar bezala eta ongi ateratzen diren gaurko jaialdian ere. Bai, printzipioz bi talde oso sendo ez, pilotari guztiak ere forma honean iristen direnak, horre Naroak gaur buelta eginen du, eskuko minoiek pasa ondoren, eta nik uste dute osagai guztiak prest daudela eta bi partidu eder ikusteko moduan izanen garela, lauterdiko hori nola ateratzen den, eta binakakoan ere nik uste dut lehia gogorra izanen dela. Eskuak ala hola dituela aipatu dit, bertara etorri derenako 6-ako gutxiagoan, baina jokatzera etorri da osatuko zuen seinale, izango da. Dudari gabe ez, eta gainera gaur herrian ez, herrikiden aurrean olako partida jokatzeko aukera izateak nik uste dut motivazio beresi bat ere izanen duela eta eskuko mina pixko tantzita gozatu nahiko duela ez, hemen bere herrian eta familia eta lagunen aurrean olako partida jokatzeaz. Eta gainera orain arte berak uste dut ez dakiela ezer, Eduardo Agirrearen aitak esan dit zerbait susmatzen hasia dela, kuadrillakoak eta ondora eta ingurura etorri zaizkiolako eta hitz egiten egon direlako berarekin, baina berezia izango da herrian bertan, herriaren aitortza eta aintzatespena jasotzea. Eta nik uste dute ongi merezitako omenaldi izanen du Naroak ez, pilotari oso langilea da, ikaragarrizko lana egin du bere ibilbide guzti hontan, naiz eta gaztia izanik gauza handiak lortu ditu, eta pilotari aitzona da eta persona moduan ere ezin hobia. Halaxe da bai, 20 urte ditu, oso gaztea da, baina pilotari legez ari da pilatzen nahikoa sari eta nahikoa lorpen eta eskuak ongi baldin baditu eta arlo fisikoak laguntzen baldin badio nik uste mendik aurrera ere urte luzean zehar izango dugula Naro Agirre kantxan eta izango dela Naro Agirre bera ere lorpenen bat erdiesteko aukerarekin, etorri dira Abantzu pilota klubeko mutiko eta neskatiko gazteak.
albo banatan jarri dira Jon Uria epailea eta gaurko jaialdian ari behar duten gainontzeko 5 pilotariak. Eta zalen txalo artean eta pilotarien karraju honen inguruan izango dugu une batetik bestera Naroa Agirre, Zestoako pilotaria, herriak aintzat espen egin nahi dio, eta une batetik bestera izango dugu hemen aldageletara sartu dela uste dut Jon Alberdi, Abantzu Pilota Klubeko entrenatzaile eta laguntzailea badoa aldagelaren ingurura, ura deitzera seguruenik, eta bere ala izango dugu hemen pilotarien eta zaleen artean. Aldagela ingurura joan da Jon Alberdi esan bezala Naro Agirreren bila, eta laster etorriko da bertara. Zaleen txalo artean pilotarien karraju horren erdiraino. Irten da Jon Alberdi aldagelatik, eta badator Naro Agirre irribarrea agerian duela zaleen txalo artean. Esan bezala Abantzu Pilota Klubak eskertu nahi izan dio herritarrari gaurkoan eskertu nahi izan dio orain arte egindako lan oparo hori guztia, eta gu hizketan hasi beharrik ere gabe jarri dizkiote txapela buruan Abantzu Pilota Eskolako bi gazteek, Marlen Aiesak eta Naroa Gaztienek. Marlenek jarri dio txapela eta Naroak eman dio plaka, eta orain Uxue Fernandez eta Nerea Ilustondo bertsolariek bertso bana botako diote Naroa Agirreri. Horren aurretik baina berriz ere zalen txalozartak ari da jasotzen gomendua Naroa Agirre, hortxe jarri da erdi-erdian plaka eskuan eta txapela buruan dituela argazkirako. Aupa Naroa olako gauzak naiz ez dituzun atsegin, zure herritarrak gogotsu zeuden egun hau iritsi zedin, txuriz jantzita frontoirik frontoi, luzaroan zabiltza fin, ta honena da zure bidea, hasi baino ez dela egin, hasi baino ez dela egin. Zenbat nerbio eta zeunkidura, hau ez usteko tragoa, gaur jaialdiak eduki baitu, hasiera oparoa. Herriak zeukan zerbait gordeta, ez da horren arraroa, eutsi bidean pauso eitinko, behondeizula Naroa, behondeizula Naroa. Hortxe bota diete bertso bana. Hortxe bota diote bertso bana Elustondok eta Fernandezek Naroa Agirreri, gainera Uxue Fernandez bere irakasle izana da kirol zientzietako graduan, eta orain bere lagunak joan dira plazaren erdira agurra dantzatuko diote eta.
Hortxe da. Oier Alonso txistulariak jotako eta Unai Olaizolak eta Peru Garziak dantzatutako agur ederra. Naroa Agirreri besarka da zinezkoa. Kuadrillakideek, lagunek eta baita Oier Alonsok berak ere eta hortxe jarriko dira. Aurreskularia eta dantzari biak Naroarekin batera kantxaren erdian argazkirako. Naroak berak pilotalekuari zale itxalo omenaldi hau egiteagatik eta pilotariei ez ezik baita klubari ere ez dugulako ahaztu behar honen guztiaren antolatzailea Abantzu Pilota Kluba izan dela. Naroak merezi du eta tira, hortxe geratzen da Abantzuk egindako eskertza omenaldi koxkorra hau. Bai, bueno, nik uste dute txapel preziatu izanen dula hau Naroak, hain gertutikan ezagutu eta berekin ondan bizi duten hainbertze jende elkartzea olako omenaldi politu bat egitera, bueno, nik uste dute agitz gustora hartu izanen duela, eta ederki merezitako argazki ikusten dugu guantxe hor pantaila aurrean. Eta ez dadila azkena izan, eta ez dadila berak motiboak ematen ez dituelako nik uste bera ezagututa beti bezain fidel eta zintzo jarraituko duela pilotan, eta sari gehiago ere pilatuko dituela, ongi bada behintzat denbora tarte laburrean, ezta, Irantzu? Bai, noski horre Naroa tartean dagoenean beti du horre txapela irabazteko aukera, eta bueno, hortaz gain kantxan beti maila polita ematen du, eta bueno, disfrutatzen dugu ez, bera pilotan aritzen ikusteaz, eta bueno, gaur lehenbiziko aukera hoxer izanen du, omenaldia jaso ondoren, eta ja kantxan disfrutatzen duen. Puntu batekin dira, Mitxoletak gaurkoan puntu batekin dira Barka Eguzkiloreak, Orbegozo Agirre eta Aldaregia, lehengo astean binaka lortu baitzuten puntu hura Itziarko Zabalsoro pilotalekuan, eta ea bada gaurko jaialdiak zer ematen duen, hoi bezala bi partida gaur ere, lehendabizikoa lauterdian 18 tantora, markagailua gaizki dago, baina nik uste markagailuaren ardura izango duenak Bizkorrasko zuzenduko duela akats txipi hori, eta gero binakako 21 bira, 3 pilotari talde bakoitzean, eta 3 jokatu behar nahita nahi ez, estrategietarako bidea ere badago halako jaialdietan, eta gaur Naroak lehendabiziko jaialdia izango duenez, zer erabakitzen duten Eguzkilorek, lehengo astean Orbegozo ikusi genuen lauterdian, baina ez da oso sarri biltzen lauterdian oiana, eta beraz, pintxa izatekoa da akaso Naroak ari beharko duela lehen partidan, iaz atzera gabe iazko udaberri torneoaren lehendabiziko edizio hartan, partida guztiak nola ligaxkakoak ala final handikoa berak jokatu zituelako lauterdian, eta oso maila txukuna eman zuelako. Bai, Naroak maiz jokatu du ez, lauterdiko modalitate hortan ez, eta nik uste maila osona eskuratu du, eta beti partidak irabazteko puntuan izan dela, eta nik uste dut gaur eskuak ongi baditu, bere izango dela lauterdira aterako dena, eta Mitxoleten kasuan aldaketarik ez bada izan liteke olatz izatea lauterdira aterako den pilotaria, eta gauzak zuzen bidean alaxe ikusten ditundek. Eta lauterdian Naroak eta Olatzek jokatu beharko balute, bi atzelariren arteko lehia ikusiko genuke Kaiolan, eta oiana aipatu dut, ez dela oso sarri lauterdiko mugen barruan jokatzen ibiltzen, eta gaur bertara etortzerako esan dit, duela 6-7 bat urte hemen jokatua naiz, Gipuzkoako txapelketako partida bat, Naroaren aurka lauterdian, 20 egindoa zela, nik sake zatera nuen, eta ez zuen sakeak hiruko arrastoa pasa, galtzen diren gehienak ez dira akorduan gordetzeko modukoak, baina hala bukatzen direnak, bai, hala Irantzu, ez dut uste hori oianak ahaztuko duenik. Bai, hala da, ez horre, 20 dakoan azkenean sakez eta falta eginez partidua galtzean, pena handi izaten da ez, azkenean azken tantu hori behintzat jokatuta galdua bada, erresago eramaten da hori etxera, baina hortzen memorian horixe gordia du. Eta izango du nik uste. Baina, errako dugu lehenko aldean Itziarren ere kontrako bidea ikian lortu zuela, Mazazpino partida remontatu eta irabaztea ere lortu zuen, beraz, hori pilotariei benpin memoria gelditzen zaizkigun egun bereziak izaten dira. Hala da, Itziarren lehengoan Ormaizteiko txakurraren egin zuen atzetik hasi, eta gero aurkaria pasa eta gainditu gainera. Berak lortu baitzuen garaipena doi 18 eta 17 lauterdiko partida hartan
lehengo astean itziarren, eta hau esek esan da pilotariak ez dut uste gaur, broma askotarako egongo direnik, azkenengo beroketariketak egiten ari dira, eta une batetik bestera izango ditugu kantxan 6 pilotariak bertsolariekin batera hasierako agurrak entzuteko prest, bertsolariak lanean hasi dira omenaldia, baina gero ohi bezala jaialdi honek ere izango du hasierako agur bat, txapa jaurtiko dute eta hortik aurrera pilotak eta pilotariek aginduko dute hemengo jaialdiaren lehendabiziko partidan, gogora ekarriko dugu ze bitalde izango ditugu elkarren aurka, batetik Mitxoletak, Jere Iturriaga, Olatz Ruiz de Larramendi eta Ane Mendiburu, eta bestetik Eguzkiloreak, Oian Orbegozon, Aro Agirre eta Andrea Aldaregi. Eguzkiloreentzat izango da elastiko gorria eta Mitxoletek elastiko urdina soinean dutela egingo diete aurre, eta aulkian bertxotan Mitxoletekin gaur aldaketatxo bat badago esan bezalan, Maialenak izu ez delako gaur hemen, Uxue Fernandez baino, eta Eguzkiloreekin joi bezala, Nerea Elustondok jardungo du botillero bertsolari lanetan. Guri aldetik oraingoz besterik ez, lehendabiziko partida hasi aurretik itzuliko gara berriro, jaialdiaren aurkezpena bozgorailuetatik egin, eta hortik aurrerako guztia entzun eta hemen gertatzen den bezala zuen ganatzeko. Berehala gara beraz, Zestoako Gurutzeaga kiroldegiko pilotalekutik, oraintxe arte pilotazaleok.
protokoloak alboratuta, hasi gaitezen pelotan, orain artean beste taldeek, naizta ez asmatu hortan, Andrea Oiana eta Naroa, fuerte datoz gaurko hontan, gaur mitxoleten kontra 2 puntu, irabazteko asmotan. Jera Olatzek ta Anek ere, zestoa hartuz aterpe, finalerako asmoa dago, naiz txartela ez den merke, eguzkilore sentibera naiz, beharko dezu eta suerte, favoritoak gu omen gera, beraz demostratu fuerte. Hasierako agurrak entzun da, 2 taldeak aurkeztuko ditut mikrofonotik. Gaurkoan gorriz zariko dira Andrea Aldaregi, Anaro Agirre eta Oiana Orbegozo, eguzkiloreak, Nerea Elustondoren gidarizapean, eta urdine zaien aurka mitxoletak. Jera Iturriaga, Olatz Ruiz de Larramendi eta Anne Mendiburu, Uxue Fernandezen gidarizapean. Epaile lanetan, Jon Uria, Gipuzkoako Pilota Federazioaren izenean, eta txapa jaurti duenez jada, orain pilotariek agindu dezatela pilotalekuaren barruan. Bertsolarien hasierako agurrak entzunda eta aurkezpenak bozgorailuetatik eginda, pilotariek aginduko dute esan dudan bezala. Hemendik aitzina, lautardiko partida aurrena, talde bakoitzetik pilotari bana ikusiko dugu, ea zein den eguzkiloretan geratuko dena, Naroa Agirre okerrezpan nago, eta Jera Iturriagak kirol jertxea jantzi duenez, Jerak ere aulkirako bidea hartuko du mitxoletetan, eta Olatzek egingo dio aurren Naroari, beraz, hasieran esan bezala, atzelarien arteko lehia lauterdian, irantzun polito izango da ikusteko. Bai, asmatu dugu ez, hasiera batean zirudiena bete da, hortzen ditugu Naroa eta Olatz preste lauterdiko hau jokatzeko, eta nik uste dute beraien maila emanezkero partidu oso polita ikusiko dugula, Olatzek orain arte partidu ederrak jokatu dituelako, eta Naroa ere prest dagoelako kaiolako joku hontan aritzeko. Hasi da gaurko jaialdia Olatz Ruiz de Larramendiren sakearekin. Luze orain arte 2 atzelariak piloteo klasikoan. Olatzek atzera. 5 eta 4 denetik ezkerrez jaso. Agirrek. Herriz ere Olatz. Oraingoan jaitsi. Bertan da ordea bitardian Agirre. Eraman, Olatzek berriz ere moztu. Hainketara jokatu dio, baina moldatu da Naroa. Olatzek ireki. Eta kontrakantxatik Naroak bildu. Tanto gogorra. Neurketari hasiera emateko. Agirrez sartu da. Edo sartu nahi izan du Naroa Agirrek, baina ez du bat ere eroso jo, ez du bat ere egokio pilota, eta bertan geratu zaio. Bai, aurrerako pausua egin du horrez, ikusi da aukera aire sartzeko, nik uste dut aukera ona zela, baina ez eskuan nahi bezala sartu, alere lehenengo tanto izateko, pilotakada onak eman dituzte, nik uste 2 pilotariak ere 2 eskuekin ongi gozatzen, eta badirudi Naroak ere eskuin hori nahiko ongi duela, eman dituen kolpengatik. Eta, ikus ezagun zer ematen duen hemendik aurrera. Hala hola esan dit, izango zuela, baina badirudi hobeto egin zaiola eta pozten gara. Bera delako, berez titularra eta lesiorik ezpadu berak jokatuko duelako, oraingoan buruz gain pasadio pilota ezkerparetaren inguruan altuera eman da, eta bigarren alortu du, Olatz Ruiz de Larramendik 2 eta huts.
Bai, bi pilotakada onak eman ditu ez, hor ezkerpareta bilatuz luze-luze, hor azkenean zaila defendatzeko, ze aurrerako pausua egiten da, eta berriz gibelera etorri eta pilotaiek jasotzea zaila izaten da, beraz Olatzek partido oso fin hasi du. Eta berriz ere sakera, bat ere denborari galdu gabe, erdi-erdiko orain, baina indarrean, bost eterditik eskuinezen eman Agirrek, Olatzek bien tartera berriz ere luze, ezkerrez jaso eta pilotari altuera eman Naroak. Berak ere denbora izan zezan pilotalekuan jarri alizateko, Olatzek atzera. Ezkerrez Agirrek eraman eta jokaldirako abaguneak endu, lautik Olatzek luze-luze. Laut erditik Naroak, laburrago, irutik Olatzek ezkerrez ireki. Baina bertan da, Agirre ezkerrez jo du, eta doi izan da barruan azkenengo lauzar arte aprobetxatu gura izan du eta gero hor bipareta ederra egin du Olatz Ruiz de Larramendik, etzen erraza hortik egitea, baina hankageldian jo du eta ara zeinen ederki egin duen jokaldia behartzen bezala. Bai, hortxe aukera zuen ez, bi pareta horiek botatzeko eta ederki asmatu du jokaldi hori. Etzen erraza baina? Ez, azkenean nahiko urruti zegoelako, baina Olatzek jokaldi hori ongi manejatzen du, aurreko partietan ere ikusi du golakoak egiten, eta nik uste pilota oso ongi mugitu duela eta aukera ikusi duenean bukatzen asmatu duela. Eta hiruetatik bi izan dira tanto eta bestean Naroak egindako hankasartze txikia, eta orain arteko tanto guztiak Ruiz de Larramendirenak izan dira, laugarrena dago jokoan, eta momentuz bera da agintari, Olatzek jaitsi, Naroak eraman, eta berriz ere Olatzentzat aukera ireki bai, baina sobera bat eta hiru hor ez dakit eskuan ez dut zaion pilota kateatu, Olatz Ruiz de Larramendiri. Bai, nik uste dut horre pixkat... Ematera joan da eta. Bai, gerri aldetik pixka bat deserosa aurkitu dela eta besoa soltatu duenean gehiegi zabaleratu duela tantu hortan. Azkenean, Olatzek horre aurretik agintzen ari zen, nahiko eroso ari zen pilotan. Eta ikusiko dugu Naroaki asmatzen duen pilota pixka bat gehiago mugitzen eta aurreko kuadroietan mugitzen, ze atzetik Olatzek erosotasunez jokatzen du eta nik uste dut aurrean mugituz egin beharko duela joko hori Naroak. Sakea luze Naroa Agirrek, 6 Olatzek erantzun eta gainera jokaldirako aukera guztiak. Ez ere du, berriz ere Olatz sartuko da jokoan lautik eraman, baina geizto jarri dio. Jasotzeko lanak izan zitzan Naroak eta hori kanpora joan zaio ez ditu pilotalekuaren arrastoak behar bezala neurtu eta zabalea egindako jokaldiak kanporako bidea hartu du. 4-1 markagailuan. Bai, hor Naroak ikusi du ez zabalean zuloa bazela eta horretxe mugitu nahi izan du pilotari, baina zabalegi joan zaio, baina nik uste hortik segitu behar duela, pixko bate pilota mugitzen eta kantxari zabaltasun gehiago ematen. Eta hasieran ikusi dugun moduan nik uste Olatzek luze ibiliko duela pilota beldurrik gabe eta akaso bizkarra erakusten lanak izango ditu Naroak. Eta aukera duenetan asmatu beharko du. Bai, azkenean Olatzek joa handia du ez, atzera bizi-bizi mugitzen badu horre Naroak nahiko sufrituko du. Eta aurreko jokoan agian mugikortasunez Naroak aukera gehiago ditu, baina ikusten dugu oraintxe berri. Tanteoa pixkana aurrera doa, ta herriak azaldu beza abaroa, otzantxean astea ez da arraroa. Oindik asko falta da ez etxinaroa. Bost eta bat aurretik ta bieskuak dantzan, ondogo azta segi honen esperantzan. Aurrean ere jardun aldela saltxan, animo Olatzegi daramazun martxa. Tanto honetan behar bada izan du agintzera pasatzeko aukera bat Naroak, baina ez du aprobetxatu eta gero biparetarekin tantoa behar bezala bukatzen asmatu duena Olatz izan da.
Itantzu. Azkenean, erasoan horre hankara, gorputzera etorri zaio Olatzi, eta horre eroso aurkitu da berak kontraeraso hori egiteko, eta, nik uste dute pixka bat gehiago findu beharko duela bukaera hori Naroak. Ala beharko du, 5 eta 1 markagailuan sake gaiztoa. Olatz Ruiz de Larramendik, eraman ala eta guztiz ere Agirrek, Olatzek jaitsi, eta gero Agirrek eskuinez atzeratu, lauterdiaren barruan da, 5-etik Olatzek luze. Lautik Naroak, bien tartera. Eta orain zabal aldera jokako pilota hori eramaterik ez du izan Naroak. 6 eta 1, eta ez dakit ezoten urduri egongo herrian jokatzeak ere behar bada eragingo diolako tentsio berezi bat, tentsio erantxia. Izan liteke hasiera batean tentsio hori sumatzea azkenean omenaldia jaso berri, eta herrian ere beti erraten dugu olako zirrara berezi bat sumatzen dela ez, azkenean herritarren aurrian zure maila erakusteko nahia izaten delako, baina nik uste dute pixkanaka ere partiduan sartu ala bere maila lortuko duela Naroak. Berak etortzerako esan dit, normalean enaiz urduri egoten, baina herrian beti izaten da. Bestelako sentsazio txoa, eta gaur ere nik uste akaso hori izango duela barruan, baina hemen lo hartzerik ez dago, partida 18 izango delako, eta erreakzionatzekotan ahalik eta lasterren egin behar du, aurrera atzetik doan pilotariak, oraingoan bera da, jokoan nagusi, ireki, baina ez behar bezala eskuinez Olatzek, beste bipareta bat, iristeko denbora eman dio Naroari ordea. Sota manoa luze Ruiz de Larramendik, irutik Naroak berriz ere ezkerreratu nahi, baina ez behar beste, eta gero besoak akotuta, ezkutatu egin du pilota Olatz Ruiz de Larramendik, bebetik eta saietxetik jodu kolpea makurtuta, baina benetan aurrelaririk onenaren pareko tantoa zizelkatu du. Eulatearrak. Primerako jokaldia egin du horre Olatzek, zaila zen horrela tanto hori bukatzea, eta oso sendo ikusten zaio Olatzi jokoan, zuzentasun handiakin jokatzen, eta oraingoz eroso, eta aurreko joku hortan ere bere jokaldiak erakusten. Orain urrengo jardunaldian aurreko astean Olaberrian zuen Maili Barrokalen aurka irabazterik izan, orain bi aste Dona Maria Ainhoa Ruiz de Infante mendean hartu zuen, eta gaur ere momentuz nagusi da markagailuan, hauxe izan da saketik Eulatearrak lortu duen lehendabiziko tantoa, eta 8. orotara Mitxoletentzat. Sake gaiztoa jarri du horre Olatzek ongi atzeratua izan delako, baina nik uste dut horre ezker paretatik ere pixkat pilotari irten egin zaiola Naroari, jarria zegoen erantzuna emateko, baina pixkot gorputzera etorri zaio. Eta oraingoz Olatzek lan bikaina erakusten ari da. Partidaren hastapenean erdiko sakeak ateratzen hasi da, baina gero hasi da baztertzen, eta hau ere ez dinez gaiztoa izan da. Naroak eraman ordea, Olatzek luze, airez jaso, Zestoarrak, Bejada zabalera, abiatu eta altxa Naroak, eta oraingoan berak aukerakoa, txokoan barrena luze, gorputzera etorri zaio, eta Olatzek eramaterik ez, 2 eta 8, eta orain hasi behar dauka erreakzioak, Irantzu. Publikoak gustora hartu du tantu hau, txalo txamdiak entzun ditugu, horre Naroak borrokatu egin du tantu hontan, defentsa lana ona egin baitu, eta hortik erasora pasatu da. Eta bere aukerak aurkituko ditu, eta espero ezagun pixkate berdintasun hortara iristen aldiren. Naroaren lagunak hemen dira, eta lagunak ez ezik herrikideak ere bai, beraz animo faltarik ez du izango. Naroak 2 eta 8 da atzetik, baina tanto sorta bat egin nahiko du, hemendik aurrera. Pilotari pumpa eragin eta jarri du, beste tanto bat jokoan, Olatzek eraman. Naroak luze, txokoan barrena, Olatzek atzera. Ezkerreratu egin zaio, baina Naroak ekarri. Olatzentzat aukera berriz ere. Oraingoan are laburrago, gaizto zijoakion, baina jaso Agirrek. Oraingoan berak agintzera pasatzeko aukera ezkerrez. Doito iritsi da pilota frontisera. Olatzek ireki, baina aukerakoa izan lezake Naroak. Frontis erdira atzera, gero boleaz Olatzek pilota txarra paratu. Oraingoan atzera luzeago, eta ezkerrez hori bueltatzerik ez Naroak.
Ba, nik uste dut horre Naroak lan handia egin duela, Olatzek, pilotaka da guztiak, zentzu handiz eta norabide honakin ematen ditu eta hor lanak bilatzen ari zaizkio. Olatz aurrera doa dejadaz dejada, baina oraindik bada zeo zertan parada, zortea kontra baino ondo ari zara, aldela bota aidez ezker paretara. Ez du botako airez ezker paretara, ta aurretik joatea litzatke igual traba, irabazi degula ustez behar bada, ondoari gara baina erdia falta da. Nere Elustondok Naroari aholkatu dio, denak ezkerparetara bota ditzen, baina nik uste Olatz ezkerparetatik ere jasotzeko gai izango dela, dejadagile ona ere bada, naiz eta orain arte halako tantorik bukatu ez, eta behar bada Olatzen esku sendoari tamaina hartzea izango da, Naroarentzat lanik zaiena gaurko partida honetan. Bai, azkenean hori lan zaila izaten ari da horratzeko kuadroetan. Azkenean lan zaila izaten ari da horratzeko kuadroetan lan handia egiten ari delako Naroa, eta nik uste dut beti ere frontisetik alik eta hurbilen egonezkero Naroak aukera gehiago izanen ditula, ze gaur behintzat Olatzek sekulako maila erakusten ari da. Eta saketik bertatik hasita ari da nahasten Olatz aurkaria, baina orain aukera ikusi duenean beldurri gabe jo du erasora eta tejadaz tanto polita amaitzea lortu du. Naro Agirre 3-9 eta nik uste hemendik aurrerakoetan ere halako zeo zer egin beharko duela, aukera duenean bota beldurri gabe eta balekoak baldin badira, hainbat hobeto bederarentzat. Bai, nik uste dut hori zen, atzera botazkero Olatzek erran bezala sendutasun handia erakusten ari denez denak ekarriko ditu eta Naroak horre zuloiek aprobetxatu behar ditu. Mugikortasun hori bilatuz, eta nik uste hortik izan dezakela bidea honi buelta emateko. 3-9, hemendik aurrera ze bilakabide hartzen duen partidak, sake luzea jarri du Agirrek, Luis de Larramendik jaso eta jokaldirako aukera kendu. Agirrek luzetu pusta egin dute gurabarik atzelari biek, goiko lauzar arte Olatzek eta gero jaitsi eta ezker paretaren ingurura bildu. Agirrek, oraingoan atzera, sotamanoz eraman Olatzek, baina aukerakoa izan lezake. Hemen Naroak oinetara jokatu dio eta tantoa lortu du. Bera, behartu da, lor litzake tantoak behar bada. Horixe ez, nik uste dute alik eta deserosen erabili behar duela pilota, Olatzek hankageldian edo, prest dagolarik pilotari ematen badio, lanak asko komplikatuko dizkiolako. Eta, kontrako bidean Olatz ez, nik uste dut berriz ere asmatu beharko dugola pilotari luzatzen eta ongi mozten. Eta ez dakit, ez dute dituzten orain arteko tanto guztiak pilota berarekin jokatu. Ez dudalako ikusi bietako inor Jon Uriaren saskita joaten, beraz Olatzek partidaren hasieran atera duen pilota horrekin hariko dira. Eta gustura, antza denez. Bai, hala da ez, Olatzek atera du pilota hasieran eta horrekin mantentzen dute jokua. Eta, nik uste pilota, denbora ematen duen pilota dela, pumpa nahiko gora egiten du, agian frontisetik pixkate aterako delako. Baina, eroso ikusten dira pilotariak eta maila polita emanez. 5-9, oraingoan ere lehen egin nahi izan duen moduan ematera joan da Olatz eta gehiegitxo loratu du pilota hori, goiko koltsoira joan zaio eta. 5-9, hirugarren tanto egin du erreskan Naro Agirrek. Sake hau gaizto ezkerparetaren ingurura Olatzek arazorik gabe erantzun dio. Hala baina, berak aukerako orain atzera. Lauterdiko marra doi. Zaindu du. Oraingoan jaitsi. Naroak ekarri eta
ies egindakoarekin tantoa lortu du. Bai, olatzeko raginte makila hartu du ez, pilotaka da horiek atzera emanez lan zaiagi jarri dizkion Naroari, ze hor urrunetik ekarri behar izan ditu ezkerrez zenbait pilota, nik uste dut lan handia indula Naroak, hor segi eta segi. Eta bueno, hor aukera izan duenean justu iritsi bada ere txapa gaineko horrekin tantua lortu du. Eta bueno, nik uste dut hor dagoela pixko bat partiduan ikuspegia, ez? Olatzek nagusitasuna izan dezakela olako pilotakadak emanez, eta Naroak aurrean pilota bukatuz izan dezakela tantua egiteko bidea. Beste tanto bat jokoan, orain arte bi pilotariak, piloteo klasikoan, ari gara ikusten tanto honetan. Olatz sartuko da jokoan, pilota jaitsi, Naroak atzeratu. Atzerak egin behar izan du Olatzek eta konturatzerako gainera etorri zaio eta Uxue Fernandezek eskatu dio Olatzi atxeden setera etor dadin, partida geratu dutenez beraz, Fernandezen eta Elustondoren txanda izango da orain, entzun ditzegun bi bertsolariak. Tanto ilara honi esan behar basta, arrastaka ez bihurtzeko gure arrakasta. Olatz aterazazu Nafar honen kasta, ta bururik ez jetxi aurretik goazta. Eldu garen honetan ilalan erdira, herritarrak gustora dituzu begira. Aupa Naroa segi, tira eta tira, mitxoleta pixka bat ximeltzen hasi da. Asa dio pilota Jon Uriak Naro Agirreri, Naroak Olatz Ruiz de Larramendiri gero, eta une batetik bestera izango dugu berriz ere tantoa jokoan. Jarrai dezan eskatu dio Uxuek Olatzi, baina gainera etorri zaio, konturatzerako Olatz Naroari bitantora jarri zaiolako aitaren batean. Bai, eta nik uste dut hor Uxuek botilloren lana primeran egin duela, ez? Azkenean bazirudien Olatzekenen nekia pixkat bilatzen hasia zela, eta hortzen berak eskatu dio hurbiltzeko. Nik uste dut momentu ona izan dela, ez? Piskotarna sartu eta berriz ideia garbiekin kantxara bueltatzeko. Lehen aipatu dut, Uxue Fernandez Naro Agirreren irakasle izana dela. Aurreko urtean jarduera fisikoaren eta kirolaren eta kiroletako zientzien graduan Gasteizen, eta enekiena zen Uxue Fernandez ere pilotan aritutakoa dela. Emakume pilotari mugimenduak ekin zionean Gipuzkoako Pilota Federazioko ordezkari eta koordinatzaile ibili zen, eta koordinatzaile eta ordezkari ez ezik jokatu ere egin zuen. Beraz ibilia da eta pilotan ibilia denak, naiz eta orain jardunez, nik uste jakingo duela. Noiz ezen behar den partida orain Uxuek egin duen moduan. Bai, ala da hortzen erakutsi du, ez? Nola dakien partida irakurtzen, ez? Azkenean kantxan ibili dena, bai palane, bai eskupilotan. Ederki daki hori ikusten, eta oraintxe ikusi duguna bai polita izan dela, Naroan ezker gantxo ikaragarri horrek nola jarri duen publikoa hementxen. Aurrera egin du pauso bi eta gero gantxo ederra jarri du eta benetan ederra izan da. Eta hitzik gabe utzi gaitu. Bai, harrituta utzi gaituz, ezken nuen espero eta batean alaxe sartu eta txapa gainean doi iritsi da, baino indarrez, eta oso ikusgarria izan da. 8 eta 9 gain gainean. Naro Agirre eta berdintzetik tanto bakar batera. Abiatu da. Korrikaldi txikian apurka sake ateratzera, beste pare bat bote eman lurrean eta jarri du. Tantoa abian, sake gaiztoa, Olatzek 6 terditik eraman, baina orain ahoa neurri utzi dio, aukera Naroari ez du baliatu. Zabaletik ezker paretara joko aeroan eta toki hartu Olatzek luze. Naroak eraman, beste zafraldi bat egingo zuela pentsarazi digu, baina
azkenean pilota laburrago jotzea erabaki du, eta hor urrundik bipareta egitea zaila zen, aurreko biak atera zaizkio, oraingoa ez ordea. Jokaldi zaila zen urrun zegoelako, ez? Iaia lauko marraren arrasto gainetik bota du bipareta hori Olatzek, eta indarra soberan badu ere, zaila da, ez? Hain urrunetik bipareta horiek ateratzea. Hala ere nik uste agintzen eta nagusi izan dela tantu hontan, eta azpimarratuko nuke Naroak defentsan zer nolako lana egin duen. Horixe, eta biak iritsi dira lanardietara, hemendik aurrera beste bederatzi, bakarrak egin ahal izango ditu. 22 minutu lanardietan partidak, eta bederatzina berdin doazela Naroa Agirrea torsakera. Sakea labur jarri du jokoan, baina ez da zenbatzeko moduko pilotaka da izan. Sakeak ez duelako pasa, 3. kuadroaren arrastoa, eta hortaz pilotaka da bat bera ere jo beharrik izan gabe, tantoa eman dio Naroak Olatzi. Laburregi joan zaio sake hori agian aurretik pilatutako nekearen eragina ere izan daiteke, edo bote agian okerre xego batek eragin izan azkenean batzutan olakoek ere eragiten dute, baina nik uste dute markagailuan orain hurbil izanik, Naroa pixkat lasaiago egonen dela hasierako, takada horretatik ja buelta amanik. Eta nik uste partidan sartuago ere badagoela orain, eta gainditu beharreko aldatxa laburragoa dela kontuan hartuta, pilotan beti bezain grinatxu, orain arte bezala jarraituko duela Olatz mendean hartu guran, beste tanto bat jokoan, hanketara jokatu dio Olatzek Naroari baina jaso, berriz ere gorputzera etorri zaio pilota, eta hau ekartzerik ez du izan, 11 eta 9. Olatzek hortzen eraso egin du zuzen indarra handiz, eta pilotaka da oso onak eman ditu, zaila da azken pilotaka da hori defendatzea, eta Olatzek aginte makile hartzen duenean, haunitze aldeko du tantua eskuratzeko. Eta 11 eta 9 oraintxe heldu da, oraintxe hurbildu da lehendabiziko Olatz Jon Uria epailearen saskira, partida hasi eta ia 24 minutu pasa direnean. Eta ez dakit pilota ez ote den arroago izango, berak duen beso luze eta indartxu horri akaso bizitasunak omen izaiolako. Azken Olatzi hori ez, pilota biziak gustatzen zaizkio, azkenean kolpe handiko pilotaria da, eta berak hortik min handia egiten du, eta ikus dugu guantxe sakean ere ongi baztertu du. Saketik lortu du tantoa, eta Nerea Elustondok geratu beharra ikusi du, beraz, entzun ditzagun bi bertsolariak. Naiz jadanik egina zen eukan zailenam, berriz aurrea hartu diguta zepenam, naiz Olatzek egindun 12. Lasai Naroa hauxe zen bere azkena. Lehen justu irten zaio hor errematean, ez da sarri pasatzen ona izatean, ta abantaila baita aurretik joatea, 18 arte ez galdu sakea. Oraintxe pasadio pilota Naroa Agirreko Olatz Ruizten Larramendiri, eta badator Nafarra sakera, agindu zorrotzegia eman ote dion esango nuke Uxue Fernandezek, 18 arte sakea ez galtzea bere esku bakarrik ez delako egongo, irantzu? Lantzaiak paratu izkio, baina azkenean animori emateko alaxe agindu dio Uxuek, nik uste dut saketik hasita agintzeko aukera baitu Olatzek, eta hortik bideratu duela nahi hori. Zabal aldera orain, eta Naroak eramaterik ez, 13 eta 9, saketik hasten da aginte makile hartzen Olatz, eta gero tanto zehar haua neurri, ari da jokatzen.
Bai, azkenean atzera indarra handiz etortzen da, eta hor, Naroak kontrapausuan maiz erantzun egin behar dio pilota hoieri, eta, nik uste dut lan bikaina egiten ari den arren, zailtasuna hoixen duela, ez? Azkenean, abiadura handian etortzen dire pilota hoiek, eta buruz buru, kantxa zabala da, eta metro haunitz daude kubritzeko. 13 beste tanto bat jarri du martxan Olatzek. Ezkerrez Naroak altxa eta Olatzek zafratu. Ezker paretan Barrena. Naroak jaso. Olatzek ireki eta Naroak atzerak egin behar, kontrakantxatik bildu eta pilotari altuera eman da. Bere buruari ere denbora eman, baina zeinen doia eta dotorea. Olatzek oraintxe egin duen jokaldia. Eta jada lautanto besterik ez, 18. Bai, eta konfiantzaz ikusten da orain Olatzez, azkenean Naroak osongi bildu du pilotari eskuinaldetik, eta etzen hain erresa ere dejada hori botatzeko, eta osongi bota du Olatzek dejada asmatu du, eta nik uste dute 14. lortuta bide nahiko egina duela. Sake gaizto hau ere erantzunik gabe geratu dena, 15 eta berriz ere partida etete askatu du Nereak, baina Naroak esan dio ez, beste bat egin ezkero orduan esertzea erabakiko lukeela, baina orain arte bezala kantxan jarraitu nahi duela. Bai, batzutan lagungarri da ez, momentu batzutan partida gelditzea, baina bestetan ikuste orain... Elkarren segidan nain azkar birritan geldatzea, ozteko ere izan daiteke baliagarri. Hori ez du nahi izango, noski, Naroa Agirre. Hori, azkenean kantxako martxa hori ez, galtzen da, eta, bertzela ere, nik uste segitzeak aukera ere ona zuela. Ez lortu du tantoa Naroak, eta orain bai, Nerea Elustondo eta Uxue Fernandez datoz, partida geratzera. Une batean egon arren parez pare, besteak egin dira bentajaren jabe, Naroa arrazoiak dituzu alare, zortea kontra duzuta herrialde. Ondo bide honean goaz gu aurrera, lehen favorito ginen denen arabera, ta 18 hori behar da atera, beste bitanto barru loratuko gera. Jokatu topera, alaxe esan dio Uxue Fernandezek Olatz Ruiz de Larramendiri, tanto bi besterik elituzke beharko, beste egin beharko lituzke Naroa Agirrek puntua lortzeko, beste 9 alegia, ez dinezko lanak, baina nahiko zaiak bai, irantzu. Bai, azkenan Olatzeko oso hurbildu ez, bitanto bertzerik ez ditu falta, eta Naroak oraindik lan luzeskoa du. Baina, hemen lehengo astean ere ikusi genuen denetik gertatzen aldela, eta ikusiko dugu nolako bide hartzen duen honek. Buruz-buruko eta lauterdiko lehiak boladaka doaz, eta batek daki berrizeren Naroa Agirrek sakea berreskuratu ahal izango balu zer egiteko gauza zateken. Eta horregatik lanean jarraitu behar. Elkarren gainean dira biak, baina moldatu da pilota jasotzeko Agirre, Olatzek bejada, abiatu da Naroa, baina jasotzerik ez, 17 eta 9, eta tanto bakarra askiluke Olatzek puntua lortzeko. Bai, oraintxe esku-eskura du Olatzek, nik uste dut bere lana ederki egiten jarraitu duela, eta oraintxe bai Naroak lanak oso zailak ditu, baina horre bukaera arte borrokan segituko dute, eta aipatu dugun moduan ez, hemen sakea duenak unitze irabazia du, eta gaur ikusten ari da. Azken sakea izango da Olatzentzat, pilotaka da balekoa baldin bada behintzat. Balen txale horretan dator, azkenengo sake ateratzera, jarri du tantoa jokoan, sake gaiztoa,
Naroak eraman bai, eta pilotaka da justu horrekin, tantoa lortu gainera. Bai, justukoa eraman du Naroak, baina begira hortik etorri zaio aukera bere tantua lortzeko eta sakea berriz eskuratzeko. Bere aukerak izango ditu, baina ia da laneak, denak fin-fin egin beharko ditula buelta eman alizateko, eta Olatzek beti ere aukera izan duela azken tantu hori bukatzeko. Eta hemendik aitzineko sake guztiak Naro Agirrerenak izango dira. Hemezortzira bitarte daudenak ari dagozkio eta 10 eta 17 markagailuan saketik zer nola moldatzen den Agirre. Sake laburragoa, baina Gaizto Jarria Olatzek eraman. Naroak jaitsi eta Gaizto Jarri, eta Olatzek pilota hori altxazterik ez, 11 eta 17. Nik uste dut Olatzek ez dakite, agian zabalera irekitzeko asmo ote zuen, edo justu iritsi den, ze hor eskuan ez du ongi sartu, baina agian horre aukera ikusiko zuen tantu hori bukatzeko. Naroantzat tantu berri bat eta beste aukera bat, saketik bere jokoa ateratzen hasteko. Hori da, lehen lortu du. Emaitza aldekoago zuela partidan sartzea eta orain ere horixe bera egitea izango du xede. Bada zertan diren gauzak, sake luzea bai, baina erantzunik izan ez duena, 12 eta 17 eta badator apurka berriro Naroa partidara, gauzak zail izanagatik ere. Azken txampa honetan Olatzek, azken tantuotan utzi batzuk egiten ari da, eta horrek aukera ematen ari dio Naroari. Agian azken tantu hori eskuratzeak urduritasun pixka bat sortu dio, baina oraindik ere badu hastia, eta ikuste ezagun. Eta sakez Naroaren 12. hau izan da, sakez lortu duen lehendabizikoa izan da. Eguzkiloren 12. hau, berriz ere sakera dator. Herriko alaba, Zestobarra, Naroa Agirre. Aurrekoaren antzena luze jarri du. Oraingoa ere Olatzek eraman eta behar bada bukatzeko aukera. Oraintxe izango du jaitsi, Gaizto Jarri, baina altxa. Ruiz de Larramendik. Naroak atzera, kontrapausoan atzera etorri behar. Baina jaso. Zabalean deja da luze xamar, baina ezker paretatik zabal aldera egiteko astirik ez du izan Olatzek eta tantoa lortu du. Agirrek 13 eta 17 eta berriz ere partida geratzera etorri behar zela uste izan dut, baina ez partidak jarraitu egingo du 13 eta 17. Deja da polita, luze xamar atera zaiona, baina tanto izan dena. Osongi mugitu du hor Naroak pilota, pixkote moztu du hor motzean ezker paretatik, horrengoa luzean Olatze atzeraka joanez, eta horre pilota aukerakoa izan duenean, zabalean zulori primeran bilatu du. Nik uste dut, tantu oso ona jokatu dela hor Naroak. Sake luzea, baina ezker paretari gabe, zeinari luze erantzun dio, nia lauter dirarte. Olatzek, beste zafraldi bat orain, Naroak lauterditik, bildu. Olatzek atzera, gainera ere bazetorkion eta zelan edo alan lortu du pilota atzeratzea eta baita orain ere eta honekin lortu du partida bukatzea eta beraz puntua eskuratzea 18 eta 13. Txapelketan 4. puntua izan da hau Jera Iturriagarentzat, Olatz Ruiz de Larramendirentzat eta Mendibururentzat. Eta orain bi bertsolarien txanda izango da berriro. Nahi bezala ezaizkigu irten, dejadak ta bi paretak, baino galtzene badakigu ta zorionak mitxoletak. Bueno, tanto bat ja badaukagu, ondo beteta kartelak, nerea igual izan zerate eguzkilore ximelak. Finalerako txartelarekin hartu duzu etartean, baina ez da oso gauza polita abusoiak izatea.
Antza etzera zu oso zale tanto gehiegi biltzeko, basmoa degu berriro ere abusatzen segitzeko. Nahi zure hitzek sor dezaketen ikara eta beldurra, lehenengoan utzi dizuegu bigarrengoan egurra. Lehenengoa ondo joan da, orain dator bigarrena, ta beroketa on bat izango da hasiera onena. Bigarren partidaren atarira arteko bertsoak entzun ditugu. Nerea Elustondoren eta Uxue Fernandezen ahotsean eta orain berotzera atera dira. Binekako norgehiagokan ariko diren Andre Aldaregia eta Oian Aurbego zobatetik eta Aiera Iturriaga eta Ane Mendiburu bestetik, baina ez zertan jarraitu aurretik lehen partidak utzi dizkigun zenbakiak errepasatuko ditugu azkar-azkar. 9 egindako izan ditu Naro Agirrek eta galdutako 3 egindako horiek onlakoak izan dira, Luze Jota, Dejadaz eta Usaz Bina, eta Sakez Atzera Jota eta Airez Bana, eta galdutako horien artean Saketiko falta bat izan da. Eta Olatzi dagokionez, 16 tanto egin ditu, 13 tanto egin ditu eta 3 pilota galdu ditu, Luze Jota eta Bibaretaz Bina, Sakez eta Atzera 3 eta Irekita beste bat, eta Dejadaz beste 2 ere bai. Galdutakoak 3 izan dira esan bezala, 18 eta 13 bukatu da partida, 35 minutu eta 6 segundo iraunduena eta irantzu partidaren balorazioa egiten hasi beharko bagina. Olatz nagusi izan dela eta Naroari ia ezertarako aukerarik ez diola eman. Aipatu beharko genuke bere izan delako hasi eta buka jokoan agintari duen esku biziari eta palanka handiari esker. Bai, ala da, ez, Olatzek lana oso egoki egin du, ez, azkenean baliatu du bere kolpea eta, bueno, kolpe ederrak eman ditu horratzean ezker pareta ongi bilatuz eta hortik nagusitasuna izanez. Eta, bueno, Naroa pixkate frantsetik urrun egotea eragin du. Eta, bueno, bai ez, nagusitasuna izan da, naiz eta Naroak ere lana egin duen horri frente iteko. Eta aurreko astean Jera Iturriagak aipatu zigun 4-5 puntu beharko direla, txapelketa honetan iaz behar izan ziren bezala finalera sailkatzeko, eta gaur 4. lortu dute Eguzkilore Mintxoletek, 5. lortzeko aukera ere badute, eta agian 5. hori lortuta hankaterdi izango dute finalean. Jada Uxue Fernandezek esan du, finalerako txartela lortua dutela, baina bada ez bada hemen jokoan jarraitu beharra dago, hause dute 3. eta azken jardunaldia ligaxari dagokionean Jerak, Olatzek eta Anek, eta bada ez bada gaur hemendik 2 astera, gaur 15 Azpeitian jokatuko den finalean ez dakigu egongo diren ala ez, baina bada ez bada esandakoa jarraitu behar da eta 5. puntuak ere Elieke bat ere kalteik egingo. Bai, ala da, ez, zenbakiak eginez ezakitia da lauekin finaleko txartela lortua izanen duten, baina, lehen gurtian 4 punturekin sailkatu ziren finalistak, nik uste, alde hortik ja lasaitasun handia baduela talde honek, baina, ikusirik horre Iera eta Anek, bikote moduan zesendotasun eskaintzen duten, eta puntu ere, pilatu nahiko dutela, alde hortatik nik uste du da segurtasun handia emango diela, final hortan egoteko. Eta, nik giarran gogoa badute partida hau ikusteko, ze iruditzen zait oso partida polita ikusten alduguna, ze 4 pilotariak, nik uste dute forma oso honean heldu direla partida hontara, eta, ea zematen diguten. Lehengo astean Andreak Itziarren Leire Galean horekin jokatu behar izan zuen, ura izan zen Leireren eta Andrearen lehendabiziko aldia bikote gisa, eta aurreneko aldiz ari behar baduzu beste pilotari batekin ez talan erraza, 22 heltzea, 16an geratu ziren okerrezpanago eta buruzari naiz, baina lan hona egin zuten eta gaur 22 egitea izango da. Andrearen eta Oian Aurbegozoren helburua, eta 22 egingo balituzte, 2. puntua lukete.
Bai, bueno, nik uste dut beraiek puntu hau bai beharrezkoa izanen dutela, azkenean azkeneko jardunaldian dena arateko utzi gabe, nik uste dut oso importantia dela puntu hau beraientzat, eta aipatu duzu moduan Itziarren bai Oianak bai Andreak maila osona erakutsi zuten frontoian. Andrea batez ere, binakako hortan oso fin ibili zen. Eta, nik uste dut bikote oso sendoa sortzen aldutela, eta, hoixen ez, bi bikote sendo ditugu hemen kantxan, eta ikusko beharko dugu norke asmatzen duen gehiago. Ez dauzka taldean datuak, baina partida honi hasiera eman aitzinetik ahal eginduko naiz datu horiek guztiak biltzen, eta zuen gana ekartzen sailkapenaren nondik norakoak, eta horren arabera behar bada jada finalerako bikoteren bat, finalerako talderen bat sailkatuta dagoen ere, argi genezake beraz geuretzat lanak partida hau hasi aurretik, berotzen ari diren tarte honetan, eta geu esan bezala datuekin aldela itzuliko gara bigarren partida hau hastear dagoenean, gogoan izan dezagun, Eguzkiloren aldetik Gorriz, Andrea Aldaregi, Alatasarrak eta Oian Orbegozo Azpeitiarrak jokatuko dutela bigarren partida honetan, eta urdinez Mitxola eta bi izango dituzte elkarren aurka, haien aurka, Jera Iturriaga Leitzarra, eta Ane Mendiburu Uartearra Nafarra. Partida polita izango dela espero dugu, ea bada ze maila ematen duten lau pilotariek kantxan berehala ikusiko dugu partidan zer gertatzen den oraintxe arte pilotazaleok.
egin ditugu kontuak eta bateko eta besteko esango nuke ez dagoela talderik sailkatuta. Mitxoletek bigarren partida irabaztiko balute bostekin jarraituko, bostekin Mitxoletak bigarren partida honetan ere garaie balira bost punturekin jarriko lirateke, baina orain arte jokatuta dauden beste hiru taldeek, Eguzkilorek, Kukuprakek eta Bitxilorek badituzte aukerak 34 puntu pilatzeko eta beraz ez da talderik finalerako aukerarik gabe oraingoz. Datorren astean izango dira beste bi jaialdi, bat Amendaron eta bestea Iruñean, eta Iruñekoaren ostean jakingo dugu zein talde den zertarako eta zein talde den beste zerbaitetarako. Bigarren partida uastear da, gorriz esan bezala Eguzkiloreak, Andre Aldaregia eta Oian Orbegozo, Urdinez berriz Mitxoletak, Jera Iturriaga eta Nemendiburu, eta bi bertsolariak laguntzaile, Nerea Elustondo batetik eta Uxue Fernandez bestetik. Uxueri aipatu diot, gauzak eta kontuak azkarregi egin joan dituzten eta argi esan dit eman dio dala bertsorako amua. Entzun ditzagun aurrena Nerea eta Uxue. Lengo partidak naiz ez du hartu, guk nahi genukenan antzan. Orain berriro abiatzeko badaukagu esperantza. Hasi dadila tanto jokoa, has dadila tanto dantza, ta ea orain ardezakegun aurrekoan errebantxa. Aztu behar da nahi zenuketen errebantxako aukera, orantxe daude sasoi puntuan, fuerte ane eta jera. Ta puntu bat guk ja lortu dugu, jarraitu nahian aurrera. Irabazita seguro goaz Azpeitiko finalera. Datorren astean launa puntu jokoan eta beraz bostekin jarriko lirateke esan bezala gaur Mitxoletak. Bitxiloreak birritan ikusiko ditugu datorren astean, birritan ikusiko zaituzte guzuek irantzu eta beraz bosgarrena lortuko balute zuek ere bost lortzeko aukere izango zenukete eta saltxe handia izango da. Nik uste goian behintzat sailkapenerako eta Jerak esan zuen 4 puntu beharrezkoak izango direla seguru eta akaso laurekin aski ez da izango finalerako bost ere beharko direlako akaso. Ba, izan liteke ez, baina bueno, ematen duenez bidea ongi ireki dute gaurkoan ez, Mitxoletek bueno, ba, hori finaleko bide hori eskuratzeko eta bueno, gaurko partidu honen ondotikan nik uste gauzak zabal geldituko direla eta hurrengo asteburuan argituko direla finalaren taldeak zeintzuk izango diren. Hori da, orain artean beraiek dira, sailkapen buru 4 punturekin eta gero beste 3 taldeak puntu banarekin dira. Bigarren, hirugarren eta 4. postuetan urren ez urren, baina sailkapenari begiratu beharrean orain partidari jar diezaiogun geure arreta guztia, bigarren hau martxan delako duela minutu erdi ingurutik. Han Nemendiburu sartu da jokoan eta pilota atzerantz bideratzea erabaki du. Luz erantzun dio pilotari Oiana Orbegozok. Atzelarien arteko lehia orain, goiko lauztar arte aprobetxatu gura izan du hor Oianak eta indartxu erantzun dio Jerak, Andreari battere aukerarik lagagabe, gaizko jarri dio Iturriagak, Mendiburu jokoan, luze baita Orbegozok ere, altuera ematen ari zaizkio pilotari bi atzelariak eta horrandik dira elkar probatu nahian, buruz buru. Bai, hori da ez, horrengo zelei hasita atzelariak ari dira, bueno, ba, atzeko joku hori egiten eta bueno, ongi gozatzen pilota, ongi luzatzen eta bueno, nik uste bikain sartu dira denak partiduan. Eta Andrea esango nuke orain arte ez dela bat ere jokoan sartu
Jera bai, jera ikusi dugu, noiz edo noiz jokoan sartzen, baina Andrea ez dut orain artean ikusi jokoan sartzen eta azkenean agintzearen poderioz ez dutetan dorik lortu. Mitxoletek pilota gaizto jarri die aurkariei Oianak eta han Hemendiburuk ekartzerik ez du izan. Tapat eta utxilen da biziko tantoa, eguzkilorek lortu dute. Bai, nik uste dut, Andreak aukerarik ere ez duela izan, eta horre ikusi dugu Oiana oso sendo, pilotakada oso onak emanez, eta tantua ere bere pilotakada hortik etorri da, eta ikusiko dugu ja zer ematen duen, baina bi atzelariak nik uste dute lan handia egiteko moduan direla, eta ikusiko dugu aurrelariak tantoa bukatzen nola ibiliko diren. Eta estreinago tantoa izango bada partida guztian ikusiko dugunaren erakusle, partida gogorra izango dela ematen du behintzat, hasierako tantoa ikusita. Bai, nik uste erran bezala ez, oso ongi sartu direla lau pilotariak partidan, gauza ederrak eginez, pilotaka da onak ematen ari dira, eta gero defentsako lanean eta ere ikusten ditugu oso fin. Eta tantua egitea hemen kostako da eta lan handia egin beharko dute. Aurreko kuadroetan orain Saltxa, Jera eta Oian aritu dira jartzen, baina han Hemendiburuk aginte makila hartu eta joko atzera bideratzea erabaki du. Pilota zaila jarri dio Orbegozori eta Azpeitiarrak jasotzerik ez du izan, barkamena ere eskatu dio, tartean gura barik tupuste egin dutelako bi atzelariek, ez da zer gertatu eta beraz jokoak normaltasun erabatekoz jarraituko du hemendik aitzina ere. Ana markagailuan eta hor gerria sartuta pilotaka da ona ilzatu du ezkerparetan han Hemendiburuk. Bai, eta gainera hor Oiana Zabala zaintzera abiatua zen eta hortik atzeraka etorri arazi duanek eta oso pilotaka da ona, ez? Horre 6 kuadro inguruan ezkerparetan sartua. Eta gauza gustagarriak ikusten ari gara oraingoz eta urdinek ere pilota aldatu dute, agian moteltxiagoa izango ote den, eta ikusiko dugu nola moldatzen diren. Erdiko sake atera du oraingo Jerak eta hor eskuan esango nuke kateatu egin zaiola pilota Oianari eta arrazoi hori dela eta bidali duela kontrakantxara Orbegozok. Bai, eskuan ongi sartu zaio, baina horre azken mugimendu hortan zabalegi joan zaio eta hortzen markagailuan elkarren hurbile daude, siera oso ona eman diote eta espero ezagun hola segituko duela. Ezkerparetaren ingurutik ere jo behar izan du eta bateko eta besteko azkenean kanporako bide hartu du. Pilotaka da horrek, bi eta bat, beste tanto bat jarri du abian, Jera Iturriaga Leitzarrak, sake gaiztoari. Erantzun dio Oiana Orbegozok, Jerak jaitsi eta gaizto jarri. Andreak ireki eta jaso, berriz ere bizi moztu, latasarrak eraman, hanek zabalera arroegi utzi du pilota, baina Oiana gertu zegoen eta gertu ez ezik adi ere bai. Eta azkenean odolkiak ordainetan eman dizkio Oianak Aneri. Oianak ez, Andreak jarri baitu bien tartera luze. Eraman gaitz, pilota hura, azkenean harraposturik gabe geratu dena. Dina. Nik uste dut Oianak egin duela, Zabaletik bildu duela pilotari ezkerparetara, hortzen zain gelditu baita, hanek maiz dejada zuzten baitu horre Zabalean pilota. Eta, nik uste gauza bagitz politak ikusi dugula, saketegia errestu oso zaila zen eta ederki mugitzen ari dira lau pilotariek. Eta binako berdinketa markagailua, Normabiko Andreak, Zabaletik bildu eta jokaldia. Jerak, Oianak jaso, baina nire zadaukerakoa, Zafraldia atzera eta aire zera materik ez, Oiana Orbegozok, 3 eta 2 berriz ere, Mitxoletak aurretik. Horre Oianak agian ez du sobera asmatu pilotari eusten, eta gero hanek ederki atzeratu du, oso zaila da horre atzeka pilotari erantzutea, eta ikusten ditugu urdinak pixkanaka sartzen beraien bidean ez, sendotasun hortan aipatzen duguna, egoki jokatzen, eta nik uste dut gorriak buelta emateko moduan daudela, lanean fin ikusten ditut, eta ikusko dugu orain nola segitzen da. Eta gitsa honetan baditu tanto bi amaitutan Hemendiburuk, eskuak ongi baldin baditu behintzat, atzelari segurua da, baina eman ere gogotik ematen dio pilotari.
Bai, hori da, ez? Bi eskuekin ongi moldatzen den atzelaria da, eta erranen nuke batez ere eskuin eskuarekin pilota ezkerpareta hortan itxatxo-itxatxorik ongi baztertzen duen atzelaria dela, eta horrek abantaila handia ematen du, hurrengo pilotak erasorako aukera ematen duelako, eta horre iera bezalako aurrelari batek olako pilotak aurrean aurkitzen ditunean, bukatzeko garantia ia guztiak izaten ditu, eta horregatik bikotearen sendotasuna hortik heldu dela iruditzen zait. Eta Mitxoleten laugarren kintze honetan, jerak sakatzaile fina dela erakutsi du, pilota zaila jarri di aurkariei eta saketik lortu dute laugarren tantoa. Hanek eta biek beste tantoa diokoan, berriz ere, piloteoa noi bezala, jerak moztu eta gaizto jarri atera egin azkerparetatik pilota, eta ireki, zertxo bait ireki eta atzeratu. Andre Aldaregiak oianak jaitsi eta nek gerria sartuta, pilota gibelera igorri. Berriz ere jaitsi. Iturriagak zabalera nahita, Orbegozok Iturriagari korrika egin arazteko oraingoan hanek aukerakoa moztu ezker sotamano zeraman. Aldaregiak gerri-gerrian jotako pilota atzera. Iturriagak eta azkenean iristeko denborarik gaztigo eman atzerak azetorrelarik. Orbegoz hori gerri-gerrian jodu eta 6 terdin arte atera da pilota. Abiadura bizi-bizian eta horrek utzi du. Bikote gorria tantotik kanpo. Bai, gorriak horre erabat defentsa lanean ari ziren, eta horre oianak eskuineko kantxa do zabal hori defendatu nahi zuen, eta atzerako aukera ere bazen, hierak ongi asmatu du, ikusitu gorriak horra aurrean zirela eta atzean zegoela zulua, eta sekulako pilotaka da ona eman du, eta horre tanto bikaina lortu du. Erdiko sake hau ere, kontrakantxatik ez zabalaldetik bildu. Iturriagak oraingoan irekitzen hasi da, baina ez du behar beste zabaleratu. Orbegozok moztu, eskuinaz jerak gorputzera zetorkion pilota nola edo ala jaso. Aldaregiak ere jaitsi eta Mendiburuk bitartitik gerri-garrian jota atzeratu. Doido iritsi da, Orbegozoren pilotaka da frontisera, bipareta Aldaregiak orain kontrakantxatik bildu. Iturriagak eta txostari esker gaizto jarri, airez defentsa ona erakutsi du oianak, zabalean dejada goxo-goxo jerak, eraman, ala eta guztiz ere, Aldaregiak atzera eta atzera ez ezik zabal aldera. Ere baianek, oianak kontrakantxatik bildu, berriz ere kantxan kokatzeko denbora izan du, eta berak jodu pilotan, kageldirik bipareta urrundik, eta tanto polita utzi digu oraingoan Jera Iturriagak, oso nasia izan da aurre zeinatze tantoa, eta azkenean biparetarekin abilezia handiarekin amaitu du tantoa Jerak. Elust ondoren eta Fernandezen txanda orain, entzun ditzagun bi bertsolariak. Urdinen martxa behar da kolpetik eten, egin hirugarrena alakoren baten, ondoari direla sinetxez dezaten. Aurrera goaz tinko, tantos fasez fase, dominatzen gabiltza aurre eta atzen. Ze dejada pareta, ta ze eskuin jartze, sasoian gaude eta segi lehen alaxe. Bertsolarien saioa dela eta bipareta komentatzeko tarterik ez dugu izan irantzu, baina hankageldian eta urrundik jotakoa benetan ederra izan da Jerak egindako bipareta hori eta zaila zen oso, baina bikain egin du. Egin behar den bezala. Hala da ez, eta gainera Andrea aurrean izanik defendatzaile sutsua dela, azken momentura arte eramateko aukera ematen duena, eta horre hierak fin-fine ibili behar du tantua bukatzeko, eta egiarren maixuki botatako bi paretako ikusi du. 6 eta 2 markagailuan atera duzake Jera Iturriagak, oianak eraman, eta leitzarrari sartzeko aukera kendu gainera, gorputzera etorri zaio aneri, baina jaso egin du.
aldez edo moldez Andreak atzera, Anek luze erantzun, eta Aldaregiari sartzeko aukera kendu, Orbegozok atzera, Anek jaso bai, baina gehiagitxo harrotu. 3-6 eta berriz ere, Gorrien pilotak egingo du kantxarako bidea, Andreak urdinena pasa dio, Jon Uria epaileari eta epaile jaunak berak eman dio. Orbegoz hori aurretiaz Gorriek atera dutena. Eta berriz ere garrantzitsua izango da hau. Bikote bakoitzak bere materialaren aldeko apustutxo egitea. Azkenean bikote bakotxa gustora gogonen da bere materialarekin, eta nik uste konfiantza hortan hartuta saiatuko direla tantuak alik eta gehien pilatzen, eta nik uste dut agian Gorrien pilota gutxiago ateratzen ote den, eta nik uste erosogo egoten aldirela, ze gaurkoan igual defendatzea gehiago tokatuko zaie, naiz eta nik uste dute Oiana ere ederki agintzen ari dela horratzetikan, eta ikusiko dugu ez aurrelariek bukatzeko nolako martxa hartzen duten, oraingoz hierak aukera gehiago izan ditu, eta Andreak defentsa lan handi horrez gain, asmatu beharko du pixko bat tantuak bukatzen. Eta partidaren hasiera honek hartu duen bilakabidea ikusita, orain artean aurrelariak ari gara nagien ikusten, gehien bat atzelariak ari direlako protagonista izaten. Jokoan eta pilota astintzen eurak ari direlako, aurrelariak baino gehiago. Azkenean pilota urrundara balkete ez, eta horre aurrelariak sartzeko aukera gutxi dituzte. Eta bakarren batzuk dituztenean, ikusi dugu antxen hierak ere atzeratu ere ederki egiten duela aukera berri bat bilatzeko ez, gero ondotik bukatzeko. Hierak ditu orain arte egindako 3 tanto, Sake atzera jota eta biparetaz bana, eta galdurik ez du, eta egindakorik eta galdurik gabe Aldaregia dugu, orain artean jokoan, bera, utzi dutelako desaktibatuen Iturriagak eta Mendiburuk, aleren ikuste partidan zehar izango duela. Tantoren bat amaitzeko aukera, aurkariek lagatzen baldin badiote behintzat. Hierak beti aukera duela sartuko da eta saiatuko da, ez? Eta horrentxen ere ikusi dugu nola txokoan bilatu duen horre mozketa luze baten bidez. Eta, badakigu pilotari tanto egintzalea dela, eta, gaurkoan ere bide horrexetik aurrera darri. 7 eta 3 markagailuan, urdinez ari diren Mitxol eta biak aurretik. Eta berriz ere urdinen materiala etorri da kantxara. Iturriaga Sakera. Pilotari bote txikiak eragiten ari zaizkio eta badator Sakera korrikaldi txikian. Erdi-erdiko Sakea, inolako eragozpenik gabe. Oianak jaso duena eta jaso ez ezik kendu ere egin diona. Iturriagari lauterditik beste zafarraldi bat. 5 eta erdingurutik ezkerrez Anek eraman. Andreari gaiztotu egin zaio pilota azken unera arte itxarote erren seguru asko. Herri-herrian jota atzera, eskuinez jo behar izan du azkenean Oianak, baina moldatu da. Pilota hori frontisean izan zedin, Zabalera orain, kantxaren erditik. Are Zabalerago, Mendiburuk, bildu eta berriz ere. Jokoa kantxaren erdialdera eraman, Andreak, Anek atzera. Pilota astindu eta Zabaleratu. Orbegozok, oraingoan Gerrian jota txokoan barrena luzesko, Mendiburuk, Oianak eraman, Hierak bajatu, eta Andreak gibeleratu. Iturriak eraman, Orbegozok jaitsi, eskuinez Anek eraman, eta txokoan barrena luze jarri. Herriz ere, bildu. Anek aurrera etorri da, atzera. Oian Orbegozok, ezkerrez bosteterditik eraman, Mendiburuk, bitarditik Laura. Luze, Andre Aldaregiak, Anek jaso, berriz ere jaitsi. Oian Orbegozok, Anek eraman, Andreak ere toki beretik minegin gura izan du, baina ezin, Aneren eskuma pizatu. Ane oso segurua da esan dugu, eta tantonetan zeharrari da. Pilota zailugari bueltatzen, eta ezin pizza dezakete. Hoxe Gorriak... Saiatzen ari diren arren. Hori da, Gorriak saiatzen ari dira horre zuloak topatzen, nik uste egoki mozten, baina Anek ekartzeko
aukera aurkitu denetan ere, baina bueno, nik uste dut hor segitu behar dutela saiatzen eta zuloa bilatzen. Azkenean aipatu dugun bezala lan handia izanen dute gaurkoan eta ikusten da, ez? Tantu hontan zenolako lan egin behar den tantu bat eskuratzeko. Eta lehen gorrien azten aginte makila eta nagusitasuna, baina orain urdinak dira. Tantoan agintari, gerak atzera, sotamano zeraman, bitarditik Andre Aldaregiak deja da hona gerak, baina bertan da Andrea, bere burua lurra botata jaso eta zertxo baitireki, hanek dejada egin nahi izan du bitarditik, baina txapaz biralde egin dio kolpaketak, eta ez dakit ezote den dejada, nekearen eraginagatik egina izan. Bueno, nik uste dut hor zulua ikusi duela hanek aukera ona zuen, hor txokoan dejada bidez bukatzeko, eta gaina dejadak egiten oso jaioa da. Eta bueno, nik uste dut ez duela nahi bezala gozatu pilota hori, eta horregatik joan zaiola txapapera. Zintzurra freskatzera etorri da atxeden setera Oian Orbegozo, ez darria urez guzti eta badatoz berriz ere lau pilotariak lanera, tanto gogorrari egin behar izan diote aurre, baina beldurri gabe jarraitu behar dute, hemendik aitzina lanean serio demonio, tantoa jarri du abian Andreak arazori gabe erantzun dio sakeari, hanek eta beste pilotaka da bat atzera, Oianak laut erditik ongi erantzun dio, azkenengo lauztar arte aprobetxaturik hanek, eta oraingoan berriz ere gerak atzera, nik uste lauren artean kargatuen, akaso Oiana izango dela. Oianak aurre lan handia egiten ari da, ez? Pilotaka daunitze eman behar izaten ditu, eta bueno, hala ere nik uste indartxu ikusten dut, eta pilotaka da oso onak ematen ari da, eta bueno, hori bikote gorriarentzat beharrezko izango da gaur, eta Andreak zenbateraino laguntzen aldion horre frontisetik hurbile dagonean pilota, eta aprobetxatzen alduten. Giza seme profesional batzuk entzun izan ditut gorri gris tankerako pilotalekuen ezaugarriak aipatzen zituztenean pilotak moteltzeko joera zuela esaten, eta behar bada pilotaleku honek ere atano 3. antzeko gama eta kolore tankera duela kontuan hartuta, ez dakit pilotek ere ez ote duten denboraren poderioz igatzera egingo, eta horrek noski lan erantzgarria emango lieke pilotariei, eta are gehiago negatuko lituzke normala ere baden bezala. Izan daiteke, ez, azkenean ikusten dugu tantoak luzeak direla eta pilotara jartzeko denbora ematen duela pilotak, horrek erran nahi du frontoiak berak ere pixko bat pilota gelditzen duela, eta agian tanto luzeak ikusten ditugu pilota haunitzetan kolpatuko dute, eta kolpatzearen poderio zukerran bezala pilota ere pixko bat igatuko da, eta nik uste dut hasieratik lan luzea ikusten genuen hoixen ageri dela frontoian, eta partidu gogorra izan daitekela eta zamatsua. Pentsatu gura dut etxetik ikusten ariko direnak ere ez dutela inolako, etxetik ikusten ariko direnek ere ez dutela inolako eragozpenik izango, begien bistatik gris gama hau ederki sartzen da eta pilota partida behar bezala ikusteko ez da inolako zarabarik sortzen duen kolore mota, baina kantxan aritzeko agian bai horrek materialari desgaste handiagoa eraginten diolako antza. Erran bezala, ez, izan daiteke ala izatea, laren ikustut, oraingoz pilotak nahiko bote naturala egiten duela, nahiko ateratzen dela oraindik ere, eta oraindik, partiduaren momentu hontan behintzat arazori ez dagoela frontoian, eta, espero ezagun partida bukatu ahal izango dutela, pilotaren material aldetik benpian arazorik izan gabe. Eta geu kontariari ginen bitartean, bi tanto lortu bituzte gorriek azkar xamar batetik, akats bati esker eta bestetik mozketa bati esker, eta oraingoan bi pareta egin nahi izan du Oian Orbegozok, baina kanporan zalde egin dio jokaldi alegin horrek Azpeitiarrari, eta berdintzea baino aurretik jartzea lortu dute, berriz ere markagailuan bi tantoren aldearekin, Jera Iturriagak eta Mendiburu gona zen aukera, baina gehiegitxo zabaleratu du, eta azkenean kontrakantxara joan zaio Bibar eta Orbegozorri, Azpeitiarrari. Horra aurretik Andreak ere asmatu du ederki txokoan mozten eta bi tanto pilatzen, eta oraingoan Oianak zuen horre zabalean aukera, bi pareta hori sartzeko aukera ederra zuen, baina tamalez etzaio ateri. Eta, aurrengotan lortzen alduen. Ikusleak ere
konturatuko ziren, berriz ere urdinen pilota dago kantxan, hau gehiago irteten da, eta honek noski Iturriagari eta Mendibururi egiten die mesede handiagoa, oraingoz behintzat. Hane kantxaren erditik azkerrez, makurtu behar izan du, baina atzeratzeko ez du aparteko zailtasunik izan, atzeraka etorri da, baina bildu, eta Andreari sartzeko aukera oro kendu gainera, gaizto jarri dio, Oianak Aneri. Oianak berriz ere moztu, Sotamanoz oraingoan Andreak pilota gainetik kendu, eta orain aukera bat etorrezekioken, baina azkenean pasatzen pilotari ez jotzea erabaki du eta pasatzen utzi dio azkenean. Zabalean jokaldia, Luzesk Orbegozok Iturriagak eraman, eta oraingoan Zabalaldera berriz ere luzeago, atzealdera Orbegozok, eta hori biltzerik ez du izan. Hane Mendiburuk, 7 eta 8 beraz markagailuan. Mendiburuk biltzerik izan ez duenez, markagailua ez dago zuzen, 6 eta 9 baino 7 eta 8ko emaitza zatekeelako horrek markagailuak agindu beharko lukeela, 8 jarri dizkiete urdinei eta orain txeman diete 7garrena gorriei, markagailuaren ardura duena nahastuko zen, baina zuzendu da. Hanka sartze txikia, 7 eta 8 eta berriz ere partida berdintzeko aukera. Aldaregiak eta Orbegozok tantonetan ezkerrez jo du azkenean. Orbegozok, gerak moztu, gainera etorri zaio pilota Oianari, baina jasotzeko ez du zailtasunik izan, atzera Hanek. Mendiburuk atzera luze. Ezkerrez sartuko da Oiana, eraman, eta Hierari sartzeko aukera kendu gainera. Lauterditik erantzun dio pilota horri Hanek, eta beste zafaraldi bat. Ordainezan, Azpeitiarrak Uartearrari. Ireki orain, eta Hane abiatzen hasi da, bildu egin du, alere. Gerak ireki. Hanka geldian jokaldia. Aldaregiak, Sotamanoz. Eten du pilota horren egaldia Orbegozok. Aldaregiak bien tartera. Zabalera jokaldia. Ez, ark nahi bezalakoa, Hanek. Oraingoan atzera. Oiana sartuko da jokoan, moztu. Eta pilota gaizto jarri. Gerak eraman. Andreak atzera. Hanek ere luze. Andreari sartzeko aukerarik ez uztearren, eta bolea zorrematera joan da. Eta azkenean txapazfira joan zaio Oianari, eta berriz ere partida etetea erabaki dutenez. Urdinek, Elusto ondoren eta Fernandezen txanda izango da. Itxoletak ditugu illa harrapatu, aurretik doaz baina bakarrik bitantu. Segi pelota hori jartzen altu, eta aldenean aurrean bukatu. Hauek azten joan dira, daramaten martxaz, lehen ere hitz egin dute errebantxaz. Jabetu markagailuz ta jabetu kantxaz, aurretik goaz beraz segi konfiantza. Konfiantzan segi dezaten eskatu die Uxue Fernandezek Hierari eta Haneri, eta partidaren lehen erdia oraindik bete ez delarik irantzu ez dakit ez ote diren lau pilotarien gorputzak higatzen joango. 26 minutu ez dira oraindik partidari hasiera eman diotenetik, baina partida gogorra doa eta pilotakada asko jo behar izaten ari dira, eta pilotakadak jo behar izateak eta beti bat gehiago jotzera, aurkariak bat gehiago jotzera behartzeak nekea besterik ez du pilatzen.
barrenean. Hori da, ez? Nik uste, partida oso gogorra izaten ari dela, azkenean pilotaka da unitz ematen ari dira, eta gainera, indartxo ikusten dira pilotariak, pilotaka da luzeak, eta defentsa lan handia ere egin behar izan dute denek ere, eta nik uste dute partida oso polita ikusten ari garela alde hortik ere, gogortasun hortan eta gauza hitz politak ikusten ari garelako. Eta horrengoan saketik lortu du tantoa, pilotaka da bakar bati esker, Jera Iturriagak, horrek 10. tantoa eman dio bikote mitxoletari, eta beste tanto bat dago jokoan, Oian agatzera eta berriz ere Anerentzako jarri du lana, Azpeitiarrak, luze erantzun dio pilotari nafarrak, eta zertxo bait laburrago gero, Azpeitiarrak, Iturriaga, atzera, gerrian jota, lautik eraman, Orbegozok, bipareta ona, gainean izan da doi eta azkenean gero bere burua lurrera botata, kontrakantxatik biltzerik ez du izan. Andre Aldaregiak, oso jokaldi polita. Jera gutzi duena, hemen ari ginen geu, errepikapenari begira, benetan ederra izan da, eta hau beste 10 aldiz jarriko baligute ere ez zinateke aspertuko. Jokaldi horri begira. Hori da, ez nik uste horri erak zino be mugitu dela pilota eta ja bi pareta horiek, ia perfektua bota du eta, Andreak badakigu dena saiatzen duela eta ia eramateko gai izan da, beraz, agitze tantu polita ikusi dugu. Eta labaditu egindako tanto bi, Jera Iturriagak iritsi dira. Kontu 27 minutu terdi pasatxoan lanardietara mitxoletak eta oraingoan beste tanto, beste 11 tanto egin beharko lituzkete puntuaz jabetu eta orotara sailkapenean ligaxka 5 punturekin amaitzeko. Gogoratu beharra daukagulako, haiek gaurkoa dutela ligaxkaren azken jardunaldia, 3. eta azken jardunaldia. Eguzkilorei beste jardunaldi bat geratuko zaie, datorren astean 2-8 Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatuko dutena hain zuzen ere. Eta zuoi ere, bitxilorei ere beste jardunaldi pare bat, falta zaizkizu eta datorren astean urren batetik Mendaron eta bestetik Iruñean ikusiko zaituztegu jokatzen, eta bi partida horien ostean erabakiko da finalean zein talde izango diren. Oian Orbegozoren garrasia entzun dugu oraingoan eta horrek bere buruaz haserre dagoela agertu nahi izango du seguruenik, ez du behar bezala pilota jo eta akats horrek eman dio tantoa bikote mitxoletari. Agian horre ikusten dute pixkote urdinak berriz ere martxa hartu dutela, iera pixkote aurretik agintzen hasia da, eta etzen momentu honean egintako hutsa, naiz eta zabalean bilatzen zuen tantu hori. Eta hain ikusi dugu saketik ez, hierak ere bertze tanto bat lortu duela. 3 baditu sakez eginak eta haientzat neke gutxiago pilatuko duten tantoak izango dira. Saketik eskuratuak 13 eta 7 markagailuan, pilotaren bila joan behar izan du kontrakantxaraino Jerak, baina hartu pilotari lurrean barrena bote txikiak eragin eta jarri du beste tanto bat abian, erdi-erdiko sakea, toki gutxirekin geratu da hor, pilota bueltatzeko Oian Orbegozo, baina moldatu da eta sakearen ostean tantoa egin ahal izan du pilota moztuta Jerak eta gauzak urdintzen ari direla ikusirik, partida etetea erabaki dute Andreak eta Oianak, entzun ditzagun bertsolariak. Hartu atxeden pixkat, ta zaudete lasai, buelta emateko, bazarete eta gai, markagailua kontran, daukagu nola nahi, ondoari diren arren, zue biok ere bai. Lasai eran uratan, hartzagun sosegun, partiduan benetan sartuta gaudegu, gorriek ezin
lehen gertu ziren baina zuloa egin dugu. Zulo egin diete bai, Mitxoletek eguzkilorei eta oraingoz 6 tantorena ez 7 tantorena da aldea, 14 eta 7koa da markagailua erakusten ari zaigun emaitza. Eta kaso bigarren partida honetan ere lehen partidan ikusi dugunaren antzeko zerbait ari gara ikusten. Ez direlako aukera askorik izaten ari, gorriak. Bai, bueno, orain pixkote berdintasun hortikan ja urdinek pixkot zuloa ireki dute, agian bueno, zakit beraien pilotakin eta gustora ibilki dire, eta horre hierak egia da aurrean harrapatu ditun guztiak osongi aprobetxatu ditula, eta nik uste dut, bueno, saketik hasita bueno, haien aldeko aginte makila edo erranen dugu edo indarra eskuratzen dutela eta hori aprobetxatzen jakin duela. Tantoa bukatzeko aukera ikusi orduko harrapatua bukatzen ari da Iturriaga eta horrek ez dio bat ere lagunduko. Andreak eta Oianak osatutako bikoteari ezpada mamuak burura ekartzeko eta ernegatzeko oraingoan gehiegitxo ireki du. Pilota jera Iturriagak eta Akatxorrek 8. eman die Andreari eta Oianari besoak akotuta jo behar izan du eta azkenean kanporako bide hartu du pilotak eta horreztakit ez dute zaion ezker paretaren inguruan jo behar izan duen azken hartan pilota eskuan sartu edo kateatu kolpaketan jerari. Bai, nik uste dut horre zabaldu nahi zuela, baina bueno, horre zabalean txapa gainean eta bueno, modu esaktu batean sartu nahi zuela pilota hori eta bueno, gehiegi joan zaio, ez? Azkenean batzuetan indarra eragitean bueno, gehizko indarra ematen da eta kasu honetan hola eman zaio. 8 eta 14 markagailuan eta berriz ere ohartuko zineten moduan gorrien pilota dago kantxan, honen tasunak motelxiagoak direlako urdinen pilotaren aldean urdinena gehiago ateratzen da eta beste tanto bat jokoan. Ikusten ariko zareten legez, Orbego zokatzera. Mendiburuk ere bai, baina pilota honek ez duen ezainbesteko irteerarik. Motelago ez, laburrago jokatu behar nahitan nahi ez eta hortu pusta egin dute atzeraka zetorren Anek eta aurreraka zijoan Oianak eta azkenean batak bestearen erruz ezin aurrera pasa eta Oianak ezin pilota jo eta horregatik tantoa errepikaraztea erabaki du Jon Uria epaileak eta berriz ere markagailuaren gaineko ardura duena nahastu egin da. 15. eman diete Jerari eta Oianari, berriz ere 15. ez 14 dituzte, jarri dituzte. Urdinei dagozkien 14ak markagailuan eta abiatu da sake ateratzera Andre Aldaregia, sake gaiztoa. Hemendik buru garazorik gabe jaso ahal izan duena. Orbegozok zabalera, Iturriagak bildu, eskuinez Orbegozok eskatu eta zabal alderan zatzeratu. Iturriagak moztu, Andreak ireki eta berriz ere atzealdetik lan egitera behartu Iturriagari. Oraingoan zabal aldera dejada nahiko zuen baina ez zaio doitasun handiarekin irten Iturriagari jokaldi ura. Orbegozok atzera eta atzera ez ezik baita ezkerparetara ere eta gaizko zijoan pilota horrek ez du harraposturik izan, 9. beraz. Gorrizari diren entzat. Bai, hor pilotaka da derra mandu Oianak, ez? Hor ezkerparetan sartu da, itxatxi du, eta bueno, Anek ederki erantzuten ari den arren ezkerrez partido guztiontan zehar, oraingoan ezin izan du jaso, eta nik uste gorrientzat momentu honean iritsitako tantua dela. 9 eta 14ko emaitzarekin, ekin dio beste tanto bati, Andre Aldaregiak. Mendiburuk jaso eta kendu, eta berriz ere hiru laurden lau ingurutik zafratu. Oianak gaizto jarri eta horrek aurreko pilotakadaren emaitza berbera izan du. Zuzeneko tantoa Alegia, 10 eta 14. Bai, hortan nik uste dut, ez dela nahi bezala moldatu, agian aurreko pilotakadatik pixkate horrekin bueltaka gelditu izanen da eta ez du gozatu, ezkerrez sartzeko pilota hori. Baina,
bakigu segituko duela eta, bueno, buelta emanen diola horri ere. Eta orain Andrea sake ateratzera etorri aurretik atxanka ikusi dutan behar bada Uspo aldetik sufritzen ariko delako, 36 minutu eta erdi pasatxo dira partidari hasiera eman zaionetik, baina ez da harritzekoa. Pilotariren batagian gasolina aldetik justuago ibiltzea, oso gogorra ari delako izaten neurketa, Irantzu. Bai, izan daiteke, baina, bueno, hane jokalari oso fisikoa da, nik uste dute, bueno, sasoie handiko jokalaria dela, baina, bueno, horre egia da oso atzetik lanean dabilela, eta nekiare, nabari izango dute. Eta oraingoan pilota moztuta, 15 lortu dute Jerak eta Anek, Mitxoletek alegia, eta berriz ere azkar asko jo dute Jon Uria epaileak eskuan duen saski horretara, haien materiala kantxaratzeko xedearekin. Oian Orbegozoren eskuetan da pilota, oraintxe pasa dio Azpeitiarrak Jera Iturriaga Leitzarrari, eta badator Nafarra pilotari bote txikiak kantxantzea harrera egiten ari zaizkiola, sake ateratzera, beste tanto bat abian jartzera. Bostetik Oianak erantzun, eta Jerari sartzeko aukera kendu. Mendi burukatzera, 3 terditik Oianak luze. 4 terditik Anek ere luze. Oianak bien tartera, Jera sartu jokoan, Aneri apurtxo bat laguntzearen atzera. Bostetik luze, eta arro. Orbegozok, laburrago, baina laburrago jotzeagatik gaizto. Anek, Jera gatzera gero, iritsi egin da pilota hori gero frontisera. Beste zafraldi bat, gerri-gerrian jota bitik, ia 5 eta 4 denera, eraman bere burua lurrera botata Orbegozok eta bat eterdian hanka geldirik. Bi pareta Dottorea utzi du berriz ere, zesto ara etorri den pilotazalearen gozamenerako Jera Iturriagak, 16 eman die tanto jokaldi honek. Urdinei eta berriz ere bertsolariek ekin diete lanari. Entzun ditzagun. Aukera argatik ausartuko gara esatera. Aupa neskak ez etxita segi aurrera, zail jarri zaigu baina, oraindik posible da. Zail jarri zaigu baina, oraindik posible da. Dantzan dabiltz aurrean, jira eta bira. Bikaina izan baita, tantoen segida, ta iritsi nahi dugu guk 22, beraz 6 tantokoa da orain partida, beraz 6 tantokoa da orain partida. Bertso bana kantatu dute Uxue Fernandezek eta Nerea Elustondok, eta berriz ere atxeden tarte laburraren ostean badatoz lanera. Andrea Oiana, Jera eta Ane, 40 minutu bete dira oraintxe neurketari hasiera eman zaionetik. Erreboteko punjar arte egin behar izan du Oianak pilota hartzeko, eta une batetik bestera izango dugu ondorengo 15 jokoan. Pasa dio pilota Orbegozok Iturriagari, eta lastar izango dugu esan bezala tantoa jokoan. Zenioen Irantzu? Bai, ez hori oraintxeko deskansuan ikuste osongi etorri zanen zaiela lau pilotari eriz, azkenean lan aitz gogorra egiten ari dira, eta nik ustute azken, urdinentzat benpin, ez? Azken txampa dena eta gorrientzat oraindik erdia bada ere falta dutena edo pixko gehiago, indar berritzea eta berriz kantxara, deskansu horrekin etortzea gitzongi etorri zanen zaiela lau pilotari eri. Eta lehen partidan ikusi dugu, Aroa Agirrek boladatxo pare bat egin ahal izan duela, eta orain ere berriz ere partidan sartzeko aukera eduki lezakete Andreak eta Oianak, baina horretarako tantoa behar dute, 11. egin beharko lukete, eta berriz ere euren pilota atera, kantxara atera. Eta doido iritsi da Oianaren pilotaka da kantxara, baina ura
lanak jartzeko nahikoa izan da. Gerak deja da, Andrea Kaltxa eta atzeratu, Anek eskatu eta bien tartera bildu, Oianak ez du behar bezala jo, eta azkenean Akatxorrek urdinei eman die tantoa, 17 eta 10, eta haserre bere burua Zorbegozo. Bai, bueno, nik uste dut lan zaienak egin dituztela, ez, horre defensa lan handia egin dute eta igual neki ere pilatu zaiela eta horre, bueno, bazirudien pilotari erresagoa zela kolpatzeko eta, bueno, utxe egite hori etorri da eta, bueno, markagailuan ikuste dute urdinak badoa zela pixkanaka eta, bueno, gorrientzat garrantzitsu izanen dela orain beraien aldeko tanto batzuk pilatzea benpian. Eta beste pilota bat eskatu dio Jerak epaileari, hau akaso orain arte ibili gabea izango da, baina ibili gabea izanagatik ere aurrekoaren tasun berdinak dauzka, bizia eta frontisetik irtzera handia duena. Bai, botez behintzat, pixko bat ateitzen da, nik uste dute alere pilotari eragin behar zaiola, baina, nik uste dute jartzeko eta problemari gabe ederki dabiltzatela, eta, joku polita eta bixia egiteko modua ematen duela. Aurrekoak baino irtera txikiagoa izango du behar bada honek, baina eman ezkero irten egiten da. Zolan, pilota hau ere eta akaso hori nahi izango dute, urdinek, pilota bizia, tantoak ahalik eta azkarren euren alde jauz daitezen. Bai, azkenean hor motzean mina egiten dute, moztuz eta indarra emanez, eta pilota horrek baliabide horiek baliatzen ditu, eta nik uste dute aukera ona dutela urdinak pilota honekin. Txost egin dio pilota kantareari, baina jaso ahal izan du, jokaldi egin du zabalean. Jerak, Anek atzera eta gainera etortzen hasia zitzaion pilota hori, ez da bueltan frontisean izan, 18 eta 10 eta purka bide laburrago 22ko Jeraren eta Anerentzat, 18 eta 10 markagailuan irantzu. Bai, eta tanto oso polita ikusi dugu, erasoan zein ongi bili diren urdinak, Jerak ere maixuki bota du dejada hori horre zabalean, eta Andreak nolako defentsa erakutsi duen, ez? Gauza gustagarriak ikusten ari gara oso politak, naiz eta markagailuan diferentzia hori ikusten dugu, baina nik uste dute maila aitz polita ematen ari direla, eta, ia aurrengo tantuetan ere gisa berean segitzen duten. Sake gaiztoa, aurreko beste sake zenbait bezala Jeraren azken hau ere, erantzunik gabe geratu dena, 19 eta 10, horren bestez. Bai, sake oso zaila zen hori eramateko, ez? Justu ezker pareta ukitu eta erortzen diren pilota horiek eragiten dute oso azpitik defendatu beharra, eta nik uste meritu handiko sake izan dela Jerarena. Astirik galdu ere egin gabe dator berriz ere sakera, Leitzarra. Pilotari pumpa eragin eta jarri du beste tanto bat martxan, erdi-erdiko sakea. Eskumazongi erantzun dio sakeari. Oianak, Anek atzeratu. Oianak bien tartera luze, Iturriagak atzera, gerri-gerrian jota. 5 eta 4 denetik aurrera etorrita. Gibelera luzesko. Oianak, Anek jaso. Andreak jaitsi. Jerak ekarri, eta oraingoan Oianarentzat aukera, honek ere jokaldia, bere burua lurrera bota eta defentsa lan sendoa erakutsi du. Normalean egin ohi duen legez, Jera Iturriagak, Oianak atzera, hau ere gerri-gerrian jotako pilotaka da izan da, eta lanak eman dizkio honeri, jaso ahal izan duen arren, eta gero hor beste jokaldi saiakera bat egiten tematu da, Orbegozo, baina ez zaio aurrekoa bezain borobila irten, eta berriz ere, Elustondoren eta Fernandezen txanda izango da, zutitu eta mikrofono hartu dute eta. Kaldera, ez zaigun etorri, oraindik segi hortan eman eta korri. Luzaro heldu mesedez jarrera onorri, partida urdina bihur dezakegu gorri. Urdina gorritzea ez ote da tabu, aurretik doanari nola hartu kargu. Estrategia betez
nolari gerangu, irabazteko soilik bitanto dauzkagu. Hamabi beharko lituzkete, eguzkiloreek eta bi besterik elituzkete behar. Txapelketa honen ligaskarekiko amaitu eta bosgarrena lortzeko. Eta bosgarren puntua lortzeko jerak eta han hemendiburuk, 20 eta 10 markagailuan gauzak orain artean urdin xamar. Eta tantoa beharko lukete. Alik eta azkarren Andreak eta Oianak partidatik are gehiago irten ez daitezen. Bai, zukerren bezala ez, partida urdin xamar dago, zaila da orain buelta ematea egoera honi. Azkenean urdinak lan handia indute eta orain ere ikusi berri dugu 21 horri. Bueno, segitu behar dute lanean, aukerak hor daude, baina agitzail jarri dire gauzak horrientzat. Saki honek ez zeukan misterio handirik, baina nekearen lanak ere agertuko zitzaizkion seguruenik Oianari. Partidaren hasieran balitz jasoko zukeelako. Bai, izan daiteke, baina azkenean sake horiek ere kontuan hartu behar da, agitzu luzei baten direla, pixo handi hartzen dutela, eta oraingoan ezin izan diautxi. Eta badator Jera Iturriaga, pilotazaleen txaloen artean, azkenengo sake ateratzera erdi-erdikoa. Oianak erantzun. Jerak zabalera, Andreari sarda deinagindu dio. Txilioka. Oianak, Jerak atzera berriz ere sotamano zeraman. Pilotari negaldia moztuta. Oianak berriz ere hor gain-gainean dira. Iturriaga eta horbegozo, bolea berak eta azkenean berak amaitu. Baina ez, arg nahi izan. 22 eta 10 hor boleaz. Tantoa egiteko aukera ikusi du Oianak eta ez zaizkio gauzak behar bezala atera. 22 eta 10 esan bezala, eta txapelketa honetako ligaskaren bosgarren puntua lortu dute mitxoletek, bertsolariak entzun behar ditugu, euren gaurko azkenengo bertsoak kantatzen. Hurbildu dira, mikrofonoak eskuetan dituztela, zazpitar ingurura Fernandez eta Elustondo, entzun ditzagun bi bertsolariak. Jaialdi haure iritsi danez, jadanik bukaerara, naizta jendeak bere aukiak korrika batean laga. Urdinak dira nagusi oso, neretzako ez da traba. Ta kalkuloak ondo badaude, finalean sartu gara. Bai zorionak mitxoletentzat, gidoitik ez dira irten, eguzkilorak fin jardun dira, pelotari eragiten, partidu baten zer gertaleiken, inoiz ez baita jakiten, urrengo astean segiko dugu, Mendaron eta Labriten. Gaur gure azken jardunaldia, ez hartzeko enpatxoa, bi aste daude oraindik ere lantzeko ezker gantxoa. Ta Azpeitia gertu da hemendik, azkar eman da pausoa, gure oso ondo baietz etorri, bi asteko deskantxoa. Talde gorriak hartu dun pena, urdinarentzat poza zen,
ala ta guztiz taldekidez, ni behintzate naiz lotxatzen, urrengo astean segiko dugu, Azpeitikoa osatzen, pelota zale zuei eskerrak, segi partidez gozatzen. Entzun ditugu bi bertsolarien amaierako agurrak eta orain bi taldeak etorriko zaizkigu elkarrizketa setera. Eta ea bada zer dioten 6 pilotariek eta bi bertsolariek. Azkenengo ariketatxoa eskatuko diet bi bertsolariei eta egunaren jardunaldiaren balorazioa pilotariei badatoz. Mintxoletak, Jera, Ane eta Olatz Uxue Fernandezekin batera, eta ea bada zer dioten. Laukote, gaurkoan jokoan ziren 2 puntuak lortu dituzu eta jada seguru zarete Azpeitiko finalean, Olatz. Bai, gaurkota gero finalean gaude, ja 5 puntukin gaude eta azkeneko jardunaldia zen guretzako, beraz oso posik aldetatik. Beste talderen batek ere 5 puntu lortu ahal izango ditu, baina seguru zarete zuek finalean, zure lanari dagokizunagatik Olatz, partidari hasiera ona eman diozu, gero gerturatu egin zaizun aroa eta berriz ere alde egitea lortu duzu eta boladatxo hartuta 18raino iritsi zara. Bai, oso ongi sartu naiz partiduan, oso gustora nebilen hor jokatzen, eta gero erdi aldera pixkat irten naiz partidotik eta naroa gerturatu zait, pilota aldatik eta pixkat zailago jarri dizkita gauzak, baina gero berriz zen ere pilota hartu dut eta amaiera arte hori gustora. Eta tando sorta poliz bat bukatuta joango zara etxera, tandotxo batzu bukatzea lortu duzulako? Bai, hori da gaur sartutan egon, partiduan sartutan egon oso gustora eta hori saiatu naiz pixkat ospatuak egiten eta atera zaizkit. Eta Jera, Ane, zuen lanari dagokizuenagatik puntua lortu duzue, baina hasieratik oso partida gogorra izan da, eta azkenean esango nuke alderdi fisikoak ere zer esana izango zuela partidan, ez da, ne? Hori bai, Andreak eta bai Oianak atzera ematen ibili dire, eta asko sufritu dut atzeko alde hortan, hala ere Jerak asko lagundu dit, eta horrekin puntua lortzea lortu dugu. Esango nuke zuen estrategia kaso Oiana kargatzea eta Andrea jokozkanpo izatea izango zela, eta egin batean lortu egin duzuela, Oiana gaztigatu duzuelako gehien. Bai, hori ez, ni behintzat saiatu naiz ezkerreratzen, hor mina Kristina iten ginulako, eta gero Jera kortadak inta ere horre aurreko kuadrotan tanto lortzea lortu du. Eta pilotak da luze askoak eman dituzu, ne? Eskuak ongi dituzun seinale? Bueno, eskuina justo, baina ezkerraki tope ibili naiz eta gustora. Eta Jera, zeu aurrean ohi bezala jokoan hasten ikusi zaitugu, saketik ere lortu dituzu 5 tanto, eta bestela ere, biparetaz moztuta eta atzera luze jota 7 tanto bukatzea lortu duzu, tanto sorta eder batekin etxera, eta gainera 5. puntua taldeari eman da, pozik, pentsatzen dut, ezta? Bai, pozik ez, nik uste arratsaldea ongi hasi dula Olatzen garaipenakin, horrek ere beste konfiantza bat emate izo, puntu baliotxu etzelako Olatzena, eta guk uste partidu txukune indare puntu batea dula eta pozik. Eta honekin, elkarrizketaren hasieran aipatu dudan bezala, finalerako txartela eman dizue. Bai, hori da ez, 5. puntukin, seguroga Azpeitiko final hortan, hoxe zen helburue eta pozik ez, beste behin finalen eoteatik. Eskerrik asko baneskak, Uxue, zu gaur ordezko lanetan etorri zara, baina talde ongi bideratu eta finalerako txartela eman diezu, zu ere pozik izango zarela pentsatzen dut, ezta? Naizta ordezko jarri ninduten, ez nenbilen lanez nagi, tanik ere utzi nahiko nioke, guk lauron sasoionari. Ea bada ala den eta ea zer nola ateratzen zaizkizuen gauzak Azpeitiko finalean. Eskerrik asko laukote. Hauexek, Jeraren, Aneren eta Olatzen hitzak eta Uxueren bertsoa. Eta badatoz, eguzki loreak, Andrea, Oiana eta Naroa. Laukote,
partida, zeu lehenengo partida ongi hasi zara Naroa, baina azkar egin dizu ies markagailuan olatzek eta gero azkenean ez izan diozu buelta eman, emaitzari. Bai, nik uste hor partida hasieran neola sartuta hor 8 bat edo unaiz galtzen, okerrez banao. Baina, bueno, gero sakia lortu etenian, tanto gehiagitia lortuet. Da, behatzinare jarri gehan ikuste lanak iztutu iskotela, baina gero sake falta indet, da berriz sakia beak hartzezunean mina ondia itezin, indarrazokin botatzezulako, eta bueno, azkenean ezin. Etorri zaren bezain pronto esan didazu, ala zainituela eskuak, nola dituzu partidaren ostean? Ba, leheno bezala. Bai, partida zi hartako askokin jokatuet, hor kontrolatzen pixkat kostatu intzen, baina bueno, ez da eskuzaik. Olatzek ni baino indar gehien batezun, agindut ezian, askotan rekadizta nebilen. Da, bueno, aberroin, eskuak nola jarretzi duen. Datorren asterako jokatzeko moduan izango altzara, Iruñean? Ni pentsatze eta lare aberraztian ziar, gero probatukoetan. Da, aber nola azkatez, eskua gaizki azkatelare oez jokau ezin bat talde ez dio putada ingo. Da, bueno, ikusiko aberraztian ziar. Ikusiko dugu beraz, jokatzeko moduan zaren eta Andrea Oiana, zuek partida guztian zehar atzetik ibili zarete eta urdinen menturan ibili behar izan duzue. Partidik luzenean behintzat. Sí, ha sido un partido muy duro. Hemos jugado muchos tantos, hemos estado todo el rato defendiendo y ellas han jugado su juego y han estado más acertadas que nosotras. Esango nuke Jeraren eta Aneren helburua zeu jokozkan bauzea izan dela, Andrea. Bai, ez dakit, bere jokoa jolastu dute eta, bueno, hemos intentado. Eta Oiana, zeuk askotan lan handia egin behar izan duzu, baina ez diozu, inoiz etxi, lan egiteari. Ez, bukaera arte sei beharra zen, azkenean geure aukerakin. Bueno, partidun nahiko ondo sartuta hasi ez, aurreneko tanto oso luzi izin da, Laurok nik uste partidun ondo sartu gehala. Eta geho, bueno, pelota nahiko guztua initzen, gozatzen initzen. Eta tanto batzuk egin darekiko gaina etorri geha, behiena, bakarrik erdipare hortan egin digoa gure fallo batzuatik, nire fallo batzuatik. Eta geho ise, kostaintzaigo berriz partiduak hartzia eta azkenean alde ondilekin irazigu. Ligaskaren azkenengo jardunaldi biak datorren astean izango dira, 3 talde zaudete puntu banarekin eta hortaz datorren astean Iruñean jokatuko duzuen hori oso garrantzitsua izango da, Oiana. Bai oso, nik uste tostielein aber hauek zeiteuen ikusiko dugu eta geho aber jaien hau egiteuenakin buelta zemate jo, no, geure aukera aleginduko egiten, bukatzen da, irabazten da, aber. Eskerrik asko Irukoten, Nerea, aukerak baditu zuen artean, sinestan jarraitu beharko duzu dela. Triste antzean bukatu arren nahi dut gogoraraztean. Gaurkoan 6ek merezi zuten partidak irabaztean. Ea bada, Iruñean zer nolako lana egiten duzuen, eskerrik asko, Laukote. Hau esek, Oianaren, Andrearen eta Naroaren hitzak eta bagatoz geu, elkarrizketa setera emanaldiari amaiera ematera, gaurkoa bukatu da, 2 puntuak, gaurkoan jokoan ziren 2 puntuak Mitxoleten aldera joan dira, eta datorren astean jokatuko diren 4 partidetan, karta guztiak zabalik, 3 talde, puntu banarekin, elkarrizketetan aipatu dudan moduan irantzu, eta puntuak pilatzea lan oso garrantzitsua izango da finalera begira, finalean egon nahi baldin bada behintzat. Bai, hoixen ez, txapelketa zabalik gelditzen da bertze 3 taldeentzat eta horre borroka latza izanen da final hortara iristeko eta bueno, emozioa benpin egonen da jaialdi bakotxean eta bueno, ikusiko dugu zer ematen duen. Zeuek behin ez ezik birritan ere ikusiko zaituztegu, Mendaron batetik eta Iruñean bestetik, eta zuek 5 punturekin jartzeko aukera baduzu oraindik eta 5 puntu harrapatuta finalean sartuko zinatekete, Mitxoleten aurka. Bai, ala da, baina bueno, ala ere puntu guztiak eskuratzea lanek eza da, saiatuko gara guk gurea ematen, puntu alik eta gehien eskuratzen, denak ere bide berdinean egonen gara, baina bueno, saiatu izanagatik ez da izango behintzat. Eta datorren asteko jaialdia Kukupraken aurka, Ainhoa Ruiz da Infanteren, Naroa Etxekolonearen eta Maite Mujikaren aurka partida gogorrak izango dira.
Bai, azkenean partida guztiak alaxe izango dira, ikusiko dugu ja estrategia mailan ere nola jokatzen dugun, hori ere puntu garrantzitsua izaten baita, baina bueno, nik uste dute partida bakotxe irabazteko erran bezala lan handia egin beharko dugula. Lehiaketa honek ere ematen du estrategietarako tartea eta beraz datorren astean ikusiko ditugun talde guztiek estrategiaren kudeaketa ona egin beharko dute irabazi nahi izango balute behintzat eta nik uste hori izango dela talde guztien helburua, ezta, Irantzu? Horixen, hemen denek jokatzeko gaude, azkenan asteroko entrenamenduak eta prestaketak partidu hori begira egiten dugu eta bueno, denek irabazteko nahia hortzen dugu eta bueno, denek ilusio berdin izan dugu Azpeitian final hortan izateko. Hemendik 2 astera izango da final hori eta badakigu Jere Iturriagak, hemendik Buruk eta Olatz Ruiz de Larramendik horretarako txartel bat lortu badutela beste taldea datorren astean zehar erabakiko da eta datorren astean jakingo dugu esan bezala zein izango den Mitxoleten kontra jardungo duen talde aurkaria. Hurrengo jardunaldia datorren ostiralean izango da maiatzaren 31arekin arratsaldeko 6etatik aitzina Mendaroko Goiñati pilotalekuan eta han Kukuprakak izango dira alde batetik, Ainhoa Ruiz Infanten Aroa Etxekolonea eta Maite Mujika Sebastian Lizasoren gidaritzapean eta Bitxiloreak bestetik, Irati Zabala, Maili Barrokal eta gaurkoan iritzien maila izan dugun Irantzu Etxebeste. Horrere partida gogorrak espero ditugu eta ea bada zer gertatzen den Mendaroko jaialdi hartan eta zuek pilotazaleok datorren ostiral arratsaldera arte agurtuko zaituztegu, plazar baduzue beraz Mendarorako hitzordua finkatua geratzen da. Besterik ez gaurkoz, eskerrik asko gaurko jaialdia jarraitzeagatik eta plazar baduzue ostiralean izango dugu berriz elkarren berri. Arratsaldeon, zestogatik.